Emuiozu hasiera Maria nahi bozu. Bale, arratsalde on guztioi, ongi etorriak gaurko pleno honetara, eta 0 puntuan, Eskola Agenda 2030 arrasaten bideoa, egindako lanaren konklusioak eta proposamenak. Eskolako Agenda 2030 proiektua garapen iraunkorreko hezkuntza bultzatzea du asmo. Eta horretarako 17 helburu ezarri ditu mahai gainean hurrengo ikasturteetan lantzen joango garena. Ikasturtea egoera berriko lehena izan denez, proiektu berriarekin hasteko aukera baliatu dugu gai orokorra jorratuz. Egoera berritik iraunkortasunera. Diotenez, pandemia honek lotura zuzena du mundu osoko bioaniztasunak galtzarekin. Horregatik gure herriko naturara gerturatu gara eta ikusi dugu zeintzuk diren eskaintzen dizkigun zerbitzuak eta zeintzuk jasaten dituzten eraldaketak. Gure ikerketa eremua izan dira, Musakolan Meatzerrek eta Udala osoak. Bertako ondare naturala ezagutu dugu, honako toki hauetan. Antoniñako, Iztigan, Hidalgo basoan eta San Belorioko Ariztia gazteetan, Urzulu iturburuan, Montzalkoan eta Udarako Artaidietan. Herrian ikusi ditugun basoak berreskuratzea bide honetik doaz, eta asko dira, eskaintzen dizkigute zerbitzuak. Kalitatez, airea, elikagaiak, urgarbia, kultura, aisialdirako lekuak, ingurune hezkuntzak eta Horregatik, komeni zaigu ekosistema hauek orekan mantentzea. Etorkizuneko arazoak ekiditeko izan ere ikasi dugu ekosistema batean espezie guztien arteko loturak daudela. Eta beraz, kanpo eragin bat dagoenean deforestazioa haiza klima aldaketa desoreka sortzen dugula eta ondorio larriak pairatu ditzakegula koronavirusa kasu. Ohartu gara, gure herrian asko direla gizakiak ingurumenean eragiten dituen eraldaketak, harrobiak, errepideak, eraikuntzak, HT obrak eta egur landareketak esaterako. landareketen artean aztertu dugu gero eta ohikoago dela eukaliptoak landatzen inuaren ordez eta horrek arduratu egiten gaitu. Larria baitira eukaliptoak sortzen dituen ingurumen kaltea.
asko dira. Garzorian daude animali eta landareak hainbat sagozar espezie bizio Europarra ugatza edotan elkarbidea. Arrasateko kaleetan zehar murgildu gara aztertzeko zenbat plastiko dagoen lurrean eta nolakoa den plastiko hori. Kale, parke, plaza eta erreka aztertuta aurkitu dugun plastikoen artean gehienak izan dira zigarroak. Litxarteri poltsak eta plastikozko poltsak. Denak ere erabilera bakarreko plastikoak eta oso kutsakoak. Konturatu gara plastiko gehiegi erabiltzen dugula eta herritarrek ez dituztela ongi bereizten beraien hondakinak. Ondorioz, urtero, munduan 8.000 tona plastiko isurtzen dire itsasoan. Gehiena gurea bezalako herrietatik iristen dira, ibaien bitartez. Plastiko hori itxas animalientzat kaltegarria izaten gain, katastrofikoetan sartzen ari da eta gure osasunean ere eragiten du. Horrekin lotura konponbidea bidaltzen saiatu gara. Diagnostikoak osatu eta gero, Arrasate herri eskolako, Arrasate institutuko eta Arizmendi ikasteleko ikasle, irakasle eta gurasoak ados jarri gara honako proposamen eta konpromisoak idazten eta zuen aurrean azaltzen. Aurrekontu handiagoa jartzea ingurumena berreskuratzeko proiektuetarako. Adibidez, San Valerion egin den bezalako proiektu gehiago abian jartzea, lurrak erosiz eta ausolaren bitartez zuhaitz landaketak eginez. Herritarrei udalerriko natura eta errekuperatutako leku hauek ezagutzera eramateko eta naturaren balioaz gozatzeko irteerak antolatzea. Abiadura handitako trenak sortutako kalteak gutxiagotzeko zerbait egitea. Eukalipto landaketak egiteko zeltasuna jartzea ingurumen arazo larriengatik. Horrekin batera laguntza eskaintza bertako zuhaitza landatzen dituenari. Udalaitzek duen balio naturalak ezagutzera ematea eta babesa ematea. Montxonko eta beste batzuk garbitzeko auzolanak antolatzea. Mendinguruetan jateko eta egoteko mai gehiago jartzea. Herri barruan berdegune gehiago sortzea eta zuhaitzek landatzea kaleetan, adibidez San Andres auzoan. 10 bertako produktuak kontsumitzeko kanpaina egiten. Baserritarrek azokak indartu, laguntzak eta abar. Merkal gure handia berriak egiteko zailtasuna jartu. Herri barruko bidegorriak lotzea bizikleta erraztasunez erabiltzeko adibidez. Uribarri eta San Andres auzoetatik Musakolaraino. Espaloiak zabaltzea oinezkoen eremua erosoago bihurtzeko. Adibidez, Gipuzkoa etorbidean eta Otalora lizentziatuak kaleetan azken horretan erdiko medianatik autoak onduz. Sentsibilizazioa kanpainak egitea herritarrei gogorarazteko zakarrontziak erabili behar direla. Hondakinak nola gutxi daitezkeen eta birzikletzea garrantzitsua da. Gainera, zaborrontzi gehiago ipini datezkela Arimasuri kooperatioan, Arimasuri plazan, Munarreko plazan eta Santa Teresa. Gure aldetik, honako konpromiso hauek hartzeko prest gaude. Naturan zaborra ez botatzea eta mendian goazenean zaborra pasatzea. Erabili eta berriz botatzeko plastikozko gauzak ez aukeratzea. Adibidez, puxikak, musukoak, lastotxoak
plastikozko platerak eta abar. Ibaiak garbitzeko eta zuhaitzak landatzeko auzolanak antolatzen direnean nik parte hartuko dut. Gure egunerokoan plastiko gutxiago erabiltzea baita hamaiketakoan biltzeko ere. Papera, ura, argia, behar duguna erosi eta erabildu. Elikagaiak nondik datozen eta nola eginda dauden begiratzea, eta bilduki gutxiago dituzten produktuak erostea. Ahal bada, aurrez prestatutako produktuak ez ditugu erosiko. Herriko berdeguneetan animaniak, landareak eta hiri altzariak errespetatuko ditugu. Poltsak erabiliz gero, berrerabili eta bestela oihalezkoak erabili. Txutxak erosten ditugunean plastikozko zorroa berriz erabiltzen saiatuko gara. Herri barruan oinez, bizikletaz eta patinetez mugituko gara. Ekintzak antolatzea, gure ingurua ezagutzeko asmoarekin. Bueno, aurten ezin dugu txalo egin, ez? Igual txalotxo bat ditzen baudanok, pentsatzen jatzue? Txalo bat? Venga. Eta zabalduko interbentzioen atala, interbentzioak, norbaitek interbentzioaren bat egin nahi dau? Bai, Maider? Bai, atxalde hon danoi, atxalde hon herritarrei baita, pena da, aurten ez egotia parez pare gazte eta nerabe hauekin, eta, bakarrik eskerrak ematia, egia da egin dauen lanketa eta hausnarketarekin bat gatozela zeharo, hartu dituzten konpromisoak batzutak guk hartzen ditugunak, baino potentziauak edo importantioak dira momentu baten, eta egia da azkenean batzuetan gure eredu diela eurak, ez? Eta, animatu horrela jarraitzeko, eta azkenean bertan egiten den, agenda batek egiten dauen kontzientziazio lan hori balorean jarri behar dugula guk udaletik, eta behiaraiek eskatzen dituzten konpromisoak guk bete ez. Uste dugulako nahikoa lan daukagula hor, eta eskerrak ematia. Besterik? Bai, gure aldetik ere eskerrak emutia eta zoriontzea egin duten lanagatik, eta haiek egin dituzten proposamenak batzordetara eramango ditugula, gobernuak ez baditu eramaten, eta aberlantzen diren, eta ondo egongo litzatekeela bai, hurrengo urtera begira, buelta bat emutia udalen aldetik, aberze konpromiso hartu diren kontuan, nola landu diren, eta horrelako prozesu bat. Mila esker. Bez interbentziorik? Bale, gure aldetik edo nire aldetik esatea, eskerrak ematea egindako lanagatik, aintzat hartuko diala egindako proposamenak, eta urtero bezala gero kontu ematen da, beraiekin egiten da kulturaten batzar bat, ikusteko benetan egin dituzten proposamenetan, base puntura arte udalak bete dituan, alden enean, kontu ematen jarraituko deu, urtero bezala, eta batez ere eskerrik asko, egin dituzten proposamenengatik ez, baina hartu dituzten konpromesuegatik ere bai. Oso garrantzitsua da proposamenak egiteaz aparte edo haratago konpromesuak hartzea. Beraz, gure aldetik bai txalotzia eta, datorren urtean kontu emate horretan espero dugu aurrez aurre elkar ikustia. Besteri barik. Orduan, honekin bukatuta, lehenengo puntuarekin jarraitzuko, eta da, 2021ko maiatzaren 4ko bilkurako aktak irakurri eta onartzea. Aktaren gainean, baten batek badauka zerbait aportatzeko, ez? Orduan ontzat ematen dugu akta, eta bigarren puntuan, Arrasaten bus bidez, bidaiarien hiri-garraioko zerbitzu publikoa ematea, adjudikatzeko proposamena. Arrasaten bus bidez bidaiarien hiri-garraioko zerbitzu publikoa kontratatzeko prozedura arautu duten pleguak osoko bilkurak onartu zituen 2021ko otsailaren 2an. Eskaintzak aurkezteko epean 2 eskaintza aurkeztu ziren.
Autobus Eskuadra eta Avanza Urbanos de Euskadi enpresak. Horiek horrela, obra zerbitzu eta mantentze batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, Avanza Urbanos de Euskadi enpresari esleitzea Arrasaten bus bidez bidaiarien hiri garraioko zerbitzu publikoa ematea. 683.488,06 euro urtean bez barne eta 5 urteko epean. Bi, kontratu honen arduraduna Moises Altuna udal teknikari izango da. 9/2017 legeak Azoren 8koa sektore publikoaren kontratuarena 62. artikuluan aurreikusitako funtzioekin. 3. Aipatu enpresari jakinaraztea, esleipenaren jakinarazpena jaso eta 15 egun baliodun igaro ondoren, 5 egun izango dituela udaletxean agertu eta administrazio agirian kontratua sinatzeko. 4. Kontratuaren exekuzioan parte hartuko duten langilei, Gipuzkoako bidaiarien errepide bidezko garraioaren hitzarmen kolektiboa 2015 urtetik 2018 urtera aplikatuko zaie. 5. Esleipen honen iragarkia eta kontratuen formalizazioaren berri kontratistaren profilean argitaratzea. Interbentzioak? Baten batek? Bai, Vitoriano? Arratsaldeon. Bueno, pues ya hemos hecho los deberes con el autobús y tenemos al Pleno para notificar la empresa que va a gestionar el transporte durante los próximos 5 años. Tenemos la línea 3 como novedad, que una vez de que pasen todos los plazos previstos por si hubiese recursos, calculamos que para mediados de julio podría estar todo en marcha, ¿no? El contrato y todo. Tenemos el autobús de la línea 3, el urbano, va a ser híbrido, con lo cual contribuiremos a la mejora del medio ambiente, para no contaminar tanto. Poco a poco los demás urbanos que tienen se irán convirtiendo también en el gas licuado de petróleo. Tenemos el compromiso que ha hecho esta empresa, adjudicataria Avanza, y poco a poco iremos mejorando los servicios con la frecuencia, una carencia de frecuencia de autobús de unos 12-15 minutos por parada. Creemos que vamos a salir ganando con la bajada que hemos hecho del billete, ahora con la tercera línea, y esperemos que sea de disfrute de todos los ciudadanos. Beste norbaitek hitza nahi du? Ez? Orduan, boskaketara pasatuko, esana? Bai. Eba Buin? Abstentzioa. Ibon Arrupe? Bai. Itxaro Artola? Alde. Amaia Ceziaga? Alde. Gaizka Araña? Alde. Anuska Azkurra? Alde. Joseba Ezpeleta? Alde. Victoriano Fuentes? Alde. Ander Garay? Alde. Nerea Hernández? Alde. Juan Ramón Mendieta? Alde. Maider Morras? Alde. Maitane Muñoz? Alde. Aritz Murua? Alde. Fernando Quina? Alde. Joana Sánchez? Alde. Edurne Unamuno? Bai. Eugenio Uribarren? Bai. Kepa Urteaga? Alde. Aitor Zubiaga? Bai. Mario Barretxena? Alde. 20 baiezko eta abstentzio bat. Beraz, onartua gelditzen da, eta 3. puntura pasatzen gara. 3. puntuan, Juan Artzamendi musika etxea bergaitzeko exekuzio proiektuari dagokion lanak egitea. 2. fasea, obrak jarraitu eta bukatzea, esleipen proposamena.
Udal plenoak 2021ko martxoaren 2an egindako bilkuran besteak beste honako akordio hartu zuen. Onartzea Arrasaten Juan Arzamendi musika etxea birgaitzeko exekuzio proiektuari dagokion obra egiteko, bigarren fasea obra jarraitu eta bukatzeko, kontratatzeko espedientea, prozedura ireki bidez, bai eta kontratua agintzeko den administrazio klausula berezin eta teknikoen agiria eta adjudikazio prozedura irekitzea. Onartutako eskaintzak izan ziren Altunai Uria, Construcciones Amenabar, Construcciones Arzamendi, Construcciones Moyua, Eraikuntza Birgaikuntza Artapena, Obras Especiales Edificación Infraestructuras. Horiek horrela, obra zerbitzu mantentze eta auzoetako batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, Construcciones Moyua enpresari esleitzea Arrasaten Juan Arzamendi musika etxea birgaitzeko exekuzio proiektuari dagokion obra egitea. Bigarren fasea, obrak jarraitu eta bukatzeko. 3.991.411 euro bez barne eta 6 hilabeteko epean. Bi, kontratu honen arduraduna Izaro Agirre Udal teknikari izango da 9/2017 legeak azaroaren 8koa sektore publikoaren kontratuarena 62. artikuluan aurreikusitako funtzioekin. 3. Construcciones Moyua enpresari jakinaraztea, esleipenaren jakinarazpen hau jaso eta 15 egun baliodun igaro ondoren, 5 egun izango dituela udaletxean agertu eta administrazio agirian kontratua sinatzeko. 4. Kontratuaren exekuzioan parte hartuko duten langilei Gipuzkoako eraikuntza eta obra publikoaren alorreko lan hitzarmena aplikatuko zaie. 5. Adjudikazio honen iragarkia eta kontratuaren formalizazioaren berri kontratisten profilean argitaratzea. Interbentzioak? Bai, Anuska? Bai, arratsaldeon guztioi, eta baita ere pantailaren bestak aldean dauden arrasatearrei baita arratsaldeon. Bueno, hilabete batzuk beranduago, badakigu nola geratu zen... Barkatu, Anuska, eskatzu ia entzuten, Ez? Ez, oso gutxi. Baja mikrofonu, Anuska. Bajatu mikrofonua daukutzu goizan. Orain bai? Orain hobeto? Bale, barkatu, eskarrik asko, kepa. Bueno, esaten ari nintzen arratsaldean guztioi, eta lehenik eta behin duela hilabete batzuk, badakigu nola geratu zen Jameren obrak geldituta Lurgoienek bertan bera utzi zituelako obrak, hilabete batzun ostean non lan handixa egondan udaleko teknikari lantalde batzuen aldetik plegua prestatzen, esleipena prestatzen, esleipena eginda, eta gaur dakarkigu ja Jameren bigarre fase hau, obra berriz martxan hartzeko. Beraz, gero eta gertuago daukagu Jameren bukatzea, iraietik aurrera obrak berriz hasteko bezala egongo gara, 6 bat hilabetetan 2022ko urte hasieran Juan Arzamendi musika etxea martxan izango dugu, kulturola baita, udal gobernu honen Vitoriano Fuentesek aurreko mutuan esan duen bezala, etxeko lanak egiten ari gara, hitza betetzen ari gara, konpromisoak betetzen ari gara, aurreko legealditik daukagun proiektu garrantzitsu badau herrisarentzat, eta uste dugu ez ziur gaude errealitate bihurtzeko gero eta gutxi hau falta dela, eta uste dut gaurko esleipenaren onarpenarekin iraietik aurrera obra hauek berriz martxan jarriko diezela, eta izango degula hain garrantzitsua 2007-tik gaur egun gara irakurtzen 2007an urten ziren Arrasate musikaletik neskamutikoak Monterronera, urte asko pasau diez, euri asko hain jau, eta behingoz 2021an behi kulturola eta 2022an Juan Arzamendi musika etxea izango dugu martxan. Mila esker. Beste interbentziorik? Bai, Maider? Bai, atzaldeon berriz ere. Danoi entzuten gara bideo eta bitzen nahi eta zuei ere bai, eta esan like etxeko lanak poliki itzen zabitzela, baina oso garrantzitsua da herritarrei esplikatzea etxeko lanak zelan egiten dituzuen. Lurgoienek ez zituen lanak bertan bera utzi, Lurgoienek porrot egin zuen. Eta Lurgoieneri gertatzen ditu zitzaiona, behin eta berriro, gertatu leike berriro, funtzionamentua horrengoa da. Jameko edo
musika eskolako lanak irten dira berriro publikora 4.950.000 eurogatik, isa 5 milio eurogatik, bai? Orduan, herritarrak jakin desan nola adjudikatzen dien edo nola esleitzen dien obra hauek, bai? Alde batetik dauz. Azterketa teknikoa, hau da, teknikoki bete behar dituzten baldintza guztiak, eta honek prezio bat dauka. Udalaren estimazioa da, lauen hauek 5 milioi eurotan. 5 milioi euro balio dutela. Orduan, enpresak aurkezten dienien, bi txosten egiten dituzte. Bat teknikoa eta beste bat ekonomikoa. Orduan, hemen hasten da, enpresen jokua eta enpresen arteko zelabait esateko subasta. Orduan, zer gertatzen da? Edo zer gertatu da berriro ere, esleipenean, lehen gertatu zena, azterketa teknikoa puntu gehien ataratzen duenak, asko gerturatzen da 5 milioi prezio horretara naiz eta izan, kasu honetan, isa, ez dakitzen isa, 100.000 euro gutxiago. 300.000 euro gutxiago. Bai? Eta orduen agertzen da, beste enpresa bat dala bajuena, azterketa tekniko hori, edo eskaintza tekniko hori oso bajua dana, eta bere prezioa oso bajua dana. Baina zer gertatzen da, badauzela enpresa batzuk, teknikoki egiten dauden eskaintza, dala oso ona, baina jeisten dauela prezioa legeak ematen dutzien isa 100 gehienean, dala 100. Eta da kasu honetan gertatu dela. Hau da, eman zaio, ez dakitzen bat punto teknikoki baloratua izan den enpresa bati, baina gero jetxi du prezioa 100, iaia modu temerario baten zetik legeak bakarrik izten dio jeistia 125, orduen jeisten du 120, eta arrasateko udalak ematen dio enpresa horri esleipena. Dara gertatu dana, oaintxe hartuko duenarekin, hau da, boiuarekin. Osea, teknikoki oso ondo, baina ekonomikoki merkiena. Orduen, zer gertatzen da? Lurgonei ere pasajakola, gero hasten diela gainkostuak. Lehenengo jeisten dau, eskaintza hori egiten dau, guk ez dakigu zeren kontra, hau da, langilerien baldintzen kontra, materialen kontra, segurtasun neurrien kontra, ez dakigu zergaitik jeisten dauen hainbeste, hau da, 1 milioi bat gutxi hau. Guk baloratu dugun obra 5 milioi balio duena, moiuak eskaini dau egitea 4 milioi batek. Orduan, ematen zaio berari, baina gero hasten die gainkostuak. Pin, zenbat, legeak ematen dutzen aukera da 115, ez dakigu zenbat izango da. Baina hasten die prezio kontrajarriak izena daukon kontzeptuatan, eta hasten die ikotzen. Orduen zer gertatzen da, eurak jetxi dutena, erreskuratzen dute beste leku batetik. Eta nork jokatu leike subasta honetan, modu horretan, enpresa oso handiak dienak. Ze enpresa txikiak, olako subastetan edo olako esleipenetan ez daukien lekurik. Eta horregaitik guk esaten dugu. Edo gure botoa abstentzioa izango da, zeitik joku honetan, gertatu leike berriz ere Lurgoienei gertatu zitzaion berdina. Osea, nola da posible udalak obra bat baloratzea 5 milioitan eta esleitzea 1 milioi bat gutxiagogatik. Herritarrak galdetu desatela, galdetu diezaiotela bere buruari, zeren kontra joango dan 1 milioi bat, enpresa horrek 1 milioi bat gutxiagogatik obra hori egitea. Eta hori salatu nahi dugu. Legala da? Bai, zilegia da? Bueno, Arrasateko gobernuaren eskuetan dagoela beste praktika edo modus operandi bat eukitzea? Bai. Eta horregatik gu abstenitu egingo gara. Beste interbentziorik? Bai, Eba? Bai, zenbat atzerapen, Maiderrek esan duen moduan, zenbat atzerapen egon diren proiektuan, eta zenbat gustatu zugu kudeaketa darra. Eta ez bakarrik ditan, talde eta eragileak ere egokiak ez diren espazioetan jarraitzen dutelako. Atzerapen eta improvisazio hau ez da pandemiaren ondorio bat, hori gogorakarri nahi dut. Gobernuaren jarrera ere ez zaigu gustatzen, ez duelako onartzen gauzak ez direla ondo egin. Gaizki egin bada onartu dezala herriaren aurrean, baina tamalez hau ez da gure gobernuaren estiloa. Beraz, guk ezin dugu jarrera hau babestu eta gure bozkako izango da. Mila esker. Beste interbentziorik? Bai, Anuska? Bai, bakarrik gauza bat zuzentzea, Morras Andrea, ikusten badezu guztia daukagu diktamenak eta moiuak irabazi dauen esleipena, irabazi dauen enpresak,
txosten teknikoan daukan valorazioa baita oso garrantzitsua izan da. Orduan, hemen dauzkagu datu guztiak ditamenetan dano dauzkagu eta horre eginda azterketa tekniko bat, hau ez da udalak ematen da golan como altuntun ematen ez, hemen dago azterketa zorrotz bai teknikoa eta gero ekonomikoki enpresa bakoitzak oferta eta eskari eta eskaintzaren arabera, beraiek uste duten eta alduten presoriko beren ematen du. Eta horrek dira merkatuaren jokuak eta horren baitan teknikoki hartzen dira erabakiak. Udalak dauzkan eskumenaren baitzan eta daukan informazioaren baite, eraginkorrenean hartu dau erabakirik onena. Eta gaur gatoz esleipen horrekin. Baina berri diot, garrantzitsuena da, 2022ko urtasieran Juan Arzamendi musika etxea martxan izango degula. Horrekin bukatu nahiko nuke, mila esker. Bai, Maider? Bai, eta gu posten gara, ia plasuak betetzen diren, ze atzerapen naia izugarria da, eta posten gara. Besteak beste, batzuk baskida garelako. Hala eta be, udal gobernu honek ez dau hartzen erabaki bat berabez altuntun. Ero da, ez dakizelako gestionatzen, ero da, oso argi daukalako, ze jokutan, ze arauetan eta ze jokutan sartzen dan. Eta udal gobernu honek, zuk ondo esan duzun bezala, sartzen da joku horretan. Nola da posible, esleipena jaso duen enpresak, moiuak teknikoki eukitzea, alik eta notaltuena, baina ekonomikoki bakuena. Zela da posible hori? Jolasten dauelako, beste gauza batzuekin, eta nik esan dut zeintzuk dien, ez dut esaten moiuak hori iten duenik, esaten dut, nunbaitxetik atarabi dauela, 1.000.000 bateko rebagia. Ze teknikoki 10 bat ataratzea eta praktikan ataratzea 0 bat oso arraroa da. Oso arraroa da. Eta orduan, zuek esleitu beharrean erdikoei, esleitzen diozue merkeenari, baina teknikoki altuena dana. Eta gero, merkeena dan horrek datorren urteko urtarrian ikusiko dugu, zelan hasi den bere presupuestua igotzen. Eta ikusiko dugu, zenbatetan adjudikatzen zaion eta zenbat ordainduko zaion bukaeran. Eta ziur nau, ez dala beteko, berak egindako proposamen ekonomikoa. Eta zuek ere, badakizue, ez dala hori beteko. Ze, 120 jaisten duen enpresa batek, gero nunbaitxetik irabazien bide dau. Eta hori da, modus operandi bat, zoritxarrez, Euskadin asko ematen dela. Eta gurien bebai, eta gu hori salatzera batoz. Baina, bueno, hor ikusiko dugu, datorren urteko urtarrian, ia zenbatetan esleitu dan azkenian jame. Bigarren aldiz, ze Lurgoienei berriz zaten dut. Lurgoienek ez hauen obria itxi. Lurgoienek porrota inzauen, bera inzauelako orain egindan berdina. Hau da, jetxi zauen bere proposamen ekonomikoa hainbeste, isa leku temerario batera esaten dan bezala gure etxien. Osa, oferta temerario bat egin zauen, eta oin gauz, gauzen bezala, ez deitu zitzaiolako berari. Beste interbentziorik, Manuska, bai? Horrez, Andrea, Lurgoienena begiratu berriz, horren esleipena Lurgoienek esan izan merkiena, ez da gutxi horik ere. Etzan izan merkiena, berak irabazi zuen, kriterio teknikoak udaletxetik markatzen dira, eta kriterio tekniko hiei erantzunez, esleipenan Lurgoienek irabazi zuen, baina etzan izan merkiena, ez da gutxiagorik ere. Bakarrik hori esatea. Berriz dinot, jame 2022ko urtasieran martxan egongo dela. Eta zenbat gutxiago eskatu zauen Lurgoienek, hainbeste baldin badakitzu zenbat jetxi zauen hasierako ofertatik. Zer proportziotan jetxi zauen bere ofertia, fortakien ekonomikoa. Osea, moiuak 120 jetxi dau, Lurgoienek zenbat jetxi zauen. Ez daukat datu hori hemen, baina urrengoko bozeramaile batzordean neozietamakoan emango zaizu datua. Bale, mila esker. Beste interbentzio dago, bai Kepa? Nik esango izut, 1.000.000 eta 200 gutxi gora bera gutxi hau, esleituta zauena, orokorrian 7.000.000 hori izana. Bueno, gauza bat esan nahi dizut honekin, zuek esaten duzue zorionez bukatuta egongo dala eta bukatu ingo duzuela 2020ko asko korritzia da hori, gainera pizkatxo atentu zibiltzen baldin bagare, komenigarrixa da, ze begira zer gertatu zaigun azkenengo urtietan. Jetxiera temerario, ez da aiegatzen, baina temerariora gerturatzen dan jetxiera hau, arrazonamendu oso erresa dauko.
zuke erosi dezakezu Seat Panda bat extra guztiekin edo Seat Panda bat extrari gabe. Eta zure Seat Panda extra guztiekin kostatzen da 1.000.000 peseta. 1.000.000 peseta kostatzen da orokorrian, konzesionariak hori jartzen dutzulako. Eta erostera zoia zenian, edo saltzera doia zenian, enpresa batzuk hasten dira horre Seat Panda hori erosi nahian, edo saldu nahian, eta saldu nahi dutzu batek 1.000.000 pesetako Seat Panda, 1.000.000 peseta batetan, ez? Eta beste batek 500.000 pesetatan. Eta nun daude desberdintasuna, nun baiten egon behar da. Produktu berdinak ezin ditu bi prezio hain desberdin euki. Produktu berdina sartu dute bai moiuak eta bai puntuaketa altuenak daukan enpresak. Produktu berdina. Ze puntuaketa ia berdina da, teknikoki. Baina gero ekonomikoan, moiua enpresak 1.000.000 euro geisten dau. Orduan, 1.000.000 euro ez da 500 euro, 1.000.000 euro da. 1.000.000 euro eraikin batetan leku askotan joan daiteke. Leku askotan joan daiteke. Gero beste datu oso garrantzitsua da, obra honen prezioa LKS-ek jarri zuela. Horrela LKS-eri esleitu zitzaion bigarren fase hau. Horren esleipena itxia, eta estimatu zeuen, 4.900.000 eurotan izan behartzala. LKS izan zan, akordau zaitxeste enpresa hori, esan zuena, egindako lanak eginda zeudela, baina gero resulta lehiuak etziala agertzen, eta bestia etzan agertzen bestetik, eta, asko diskutitu honetaz pleno honetan. Baina enpresa berdinari esleitu diozue, hau zaintzeko, ardura, ez? Berak dauko obra zuzendaritza. Orduan, guk duda dauzkagu, eta duda hauek dauz arrazonatuta, ez da? Era berdinean esleitu zaion moiuari, lurgoienei esleitu zitzaion moduan, era berdinean, kriston jetxierarekin, eta gainera, obra zuzendaritza, enpresa berdinak eramango du. LKS, oin krean deitzen da, izen aldatu indiote, eta orduan krean izango da, ezta? Orduan, uste dut zuentzako ulergarrisa izango dela, guk dudak eukitzia. Eta horregatik, eta Maiderrek esan dauen moduan, gu herriarekiko eta jame erabiliko duten herri eragileekiko arduragatik azten iruingo gare. Segatik duda asko dauzkagulako eta ez zaidugulako iruditzen hau denik jokatzeko modurik egokiena obra esleitzerako orduan. Eta zorionez 2022-ako egongo dala, esaten dozutan egongo diala, gustauko litzaidake horrela izatea, eta espero dut horrela izatea. Hori berbaingo dugu. Zenbatetan bukatzen dauen obra honek bebai, berbaingo dugu hasten dianian presio kontrajarriak osmako batzordera etortzen. Hori izan, aklaro nahi nuena. Beste interbentziorik? Ez? Inorrek ez dauka gogoa? Osketara pasatuko gea, Ana? Eba Buin? Aurka. Ibon Arrupe? Ibon Kamara? Bai. Itxaro Artola? Abstentzioa. Amaia Zeciaga? Bai. Gaizka Araña? Abstentzioa. Entzuten da? Bai. Anuska Ezkurra? Alde. Joseba Azpeleta? Abstentzioa. Victoriano? Alde. Ander Garay? Alde. Nerea Hernández? Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta? Alde. Maider Morras? Abstentzioa. Maitane Muñoz? Alde. Aritz Murua? Alde. Fernando Quina? Abstentzioa.
Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio, Bai. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. Amabi Baiesko, 8 abstentzio eta esesko bat. Onartua gelditzen da. 5. puntuan, 2021eko ordainsariak eguneratzea, 0,9 igotzea. Ez, barkatu, konfunditu naiz. 4. puntua, barkatu. Antolamendu esparrua 13, garaia esparruko zatikako planaren 3. aldaketa puntualaren agiria, behin betikoz onartzeko proposamena. 2021eko martxoaren 4an tokiko gobernu batzarrak erabaki zuen hasiera batean onartzea, garaia esparruaren plan partzialaren 3. aldaketa puntualaren agiria. Agiria jendaurrean jartzeko aldian ez da aurkeztu alegaziorik. Horiek horrela, hirigintza ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, behin betiko onartzea AE 13 garaia esparruaren plan partzialaren 3. aldaketa puntualaren agiria. 2. Argitaratzea behin betiko onartzeko erabakia eta dagokion hirigintza araudia Gipuzkoako aldizkari ofizialean indarrean sartu dadin. 3. Agiriaren ale bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko lurralde antolaketako departamentuari, gorde dezan dagokion erregistroan. Interbentzioak? Ez? Onartutzat ematen dugu. 5. puntuan, 2021eko ordainsariak eguneratzea, 0,9. 2020/12/31 estatuko 2021erako aurrekontu orokorri buruzko abenduaren 30eko 11/2020 legea argitaratu zen. 18. artikuluan 2021eko ekitaldirako ordaindisari igoereen mugei heltzen die eta honako hau arautzen du. 2021 urtean, sektore publikoaren zerbitzura dauden langileen ordainsariek ezin izango dute 0,9ko igoera baino handiagoa izan 2020ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko bai langile kopuruari, bai antzinatasunari dagokionez. Alderaketaren 2 aldietarako homogeneotasuna mantenduz. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. 2021eko ekitaldirako udal honen zerbitzura dauden langileen ordainsariak handitzea. 2021eko urtarriaren 1etik aurrerako ondorioekin. Legez onartutako gehienekoa, hau da, 2020ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko 0,9, konparazioaren 2 alditarako, bai langile kopuruari, bai antzinatasunari dagokionez, homogeneotasuna mantenduz. Interbentzioak? Ez? Onartutzat ematen dugu. 6. puntuan, 2021eko lanpostu... Barkatu. Bai, bosketa nahi dugu. Bale. Ana, barkatu, boskatzera pasatuko gea. Eba Buin? Abstentzioa. Ibona Rupe? Bai. Itxaro Artola? Abstentzioa. Amaia? Zaziaga? Bai. Nik ez dut entzuten. Barkatu, nik ez dut entzuten. Maider? Guk zuri bai? Guk zuri bai. Guk zuri bai. Nik ez daitzuet entzuten. Zuek neri bai? Bai. Aberrein berba berriz? Amaia Zaziaga? Oinarte oso ondo entzun dute. Vale, ez da ikizien joten. Aberrein berba mesa? Bai, Gaizka Eraina? Bai. Abstentzioa. Anuska Ezkurra? Alde. Joseba Ezpeleta? Abstentzioa. Victoriano Fuentes? Ander Garay? Alde. Nerea Hernández? Abstentzioa.
Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morraz, Abstentzioa. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Kina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. 12 baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da, 6. puntuan 2021ko lanpostu zerrendaren aldaketa puntuala. Udalbatzak 2021ko otsailaren 2an, 2021ko lanpostuen zerrenda onartu zuen. 2021ko maiatzaren 13an izandako negoziazio mailaren bileran, komenigarria ikusi da, 2019 eta 2020 urteetan adostako hainbat aldaketa berriz ere sartzea. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Puntualki aldatzea lanpostuen zerrenda. 2. Zerbitzu berean egokitzea pertsonalaren plantilla organikoa. 3. Aldaketa hori argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Interbentzioak? Ez? Bai, Kepa? Bosketa? Bale, Ana, bosketara pasatuko gea. Eba Abuin, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Bai. Itxaro Artola, Abstentzioa. Amaia Ceziaga, Bai. Gaizka Eraña, Abstentzioa. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Abstentzioa. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morraz, Abstentzioa. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Kina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Bai. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. 12 baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da, 7. puntuan 2021ko araudi planaren aldaketa. Udal plenoak 2021ko otsailaren 2an 2021ko araudi plana onartu zuen. Oraingoan, jarraian zehazten diren ordenantza proposamenak egin dira 2021ko araudi planean jarraitzen. Bide publikoa terrazekin, maila-aulkiekin eta beste instalazio batzuekin okupatzea arautu behar duen udal ordenantza. Udaleko langileek telelanaren bidez modalitate ez-presentzialean jarduteko araudia. Lanpoltzak kudeatzeko araudiaren aldaketa. Horiek horrela barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. 2021ko araudi plana aldatzea. 2. Aipatutako aldaketa udal web orrian erakusgai jartzea. Interbentzioak? Puntu honetan? Bai, bosketa? Bosketa, bai. Vale. Ana, boskatzera pasatuko gea. Eba Abuin, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Bai. Itxaro Artola, Abstentzioa. Amaia Ceziaga, Bai. Gaizka Eraña, Abstentzioa. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Abstentzioa. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Abstentzioa.
Juan Ramon Mendieta, Alde. Maider Morraz, Abstentzioa. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Kina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. Amabi Baiesko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da, 8. puntuan, udaleko osoko bilkurari jakinaraztea, udaleko 2020ko aurrekontuaren likidazioaren zuzenketa onartu izana. Hau berri ematea da. 9. puntuan, Arrasateko udalaren dirulaguntzaren 2020-2023 epealdiko plan estrategikoaren 3. gehigarria onartzeko proposamena. Arrasateko udalak 2020ko martxoaren 3an egindako osoko bilkuran hartutako akordioaren bidez onartu zuen 2020-2023 aldirako dirulaguntzen plan estrategikoa. 2021ko ekitaldirako udalaren aurrekontuan hainbat kontu sail onartu da. Dirulaguntzen lerro berriak ezartzeko. Zehazki 2 lerro berri eta 3. lerro berri bat onartzea ere planteatzen da. Hortaz, beharrezkoa da programa horiek txertatzea dirulaguntzen plan estrategikoan. Horiek horrela, Barne-antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. 1. Onartzea Arrasateko udalaren dirulaguntzen plan estrategikoaren 3. gehigarria eti dagokion dokumentua. Eranskinean aurkezten dena eta honako lerroak batzen dituena. 1. Baliabide ekonomiko txikiak dituzten familietako haur eta gazteak aisialdi ekintzetan parte hartzea bermatzeko dirulaguntza 2021-2022. Udaleku irekiak antolatuko dituzten Arrasateko elkartentzat dirulaguntzak. Laguntza programa Mondragon City Challenge ikasle gazteen artean ekintzailetza eta lankidetza kultura sustatzeko nazioarteko lehiaketa. Interbentzioak? Bai, Eba? Bai, ni bozketa eskatu nahi dut. Ze batzordetan egin dituen proposamen batzuk eta ez dakit barneratu dagoengo diezen edo orduan. Bozketa eskatzen dut. Maider? Bai, bozketa eskatzen dut eta dirulaguntzen inguruan baita uste dugulako puntu honetan sartu daitekela galdezketan sartu behar genuen gai bat da udalekuetara bideratu ez diren dirulaguntzak aurten. Hau da, itxuraz dirulaguntzak hauek umiak, Arrasateko umiak beharra daukatenak udalekuetara joateko dirulaguntzak izan dituzte beti, baina aurten ez dira bideratu dirulaguntza horiek eta itxuraz erabaki da dirulaguntza hauek lehentz eskola kirolera bideratzea eta ez udalekuetara. Orduan, hau batzordean begiratu dugunez etzen diktaminatu, ez dugu lertzen zergaitik, kexak jaso ditugu Arrasateko familia batzuen partetik eta galdetu gura du, ia nork diktaminatu duena, nun, alde batetik, eta bigarren galdera izango litzake, zer gertatuko dan lekurik gabe gelditu dien umeekin, ze itxuraz, badauz udaleku batzuk, ja lekurik ez daukienak, ja gurasoekin bilerak egin dituzte, eta badauz udaleku batzuk, ja honezkero plazarik ez daukienak. Eta esan jaku aste artean hitz egingo dela gai honen inguruan, baina aste artea ja berandu da, ze ja plazarik ez dau, eta guraso batzuk esan duzkue, gelditu diela, umeak udalekutara joan ezinka. Orduen, diru laguntza honekin zer gertatu da? Baten batek erantzungo digu? Bai, Anuska? Bai, nik erantzungo txut. Dana dela pixka targetu egingot gauzak, ze, alde batetik, azkenengo hilebetetan lanketa bat egonda, bai, gaztedia taldetik, batzordetik eta baita gizarte zerbitzuetatik, eginda lanketa bat azkenengo hilebetetan, pixkat hausnartzeko ematen diezen diru laguntzak, bai, zaurgarrisak diez familien aurrentzako. Ez bakarrik udako hilabetetara begira, baizik eta urte osokora begira. Eta hor, adostasunean, bai, gaztedia eta gizarte zerbitzuak ikusi izan eraginkorra izango litzatekeela, eraginkorrena izango litzatekeela, familia zaurgarrisak daukien aurro hientzak
ez bakarrik ematea errekurtso guztiak ez jartzea bakarrik 3 astetako udako 3 aste hauetan, baizik eta urtean zehar ematea eskaintza bat. Eta hori izan da zire batetan udal gobernuak hartutako erabakia, hau da, lekeri urtean zehar 3 astetan izan beharrean bakarrik eskari hori ematea, neskamutikoa ematea eskaintza barkatu urte osorako. Zuk esaten duzu hor kexa jaso dezutela, ofizialki udaletxe honetan ez da kexa bat bera ere jaso, bai izan dugu eskutitz bat, herri eskolatik, non ez da izan kexa, baizik eta bai jartzen zuen ardura bat mai gainean esanez. Oso ondo ikusten zutela urte osorako familia hoiei emate aukera, baina bai jartzen zuten mai gainean, karo, orain arte, agian udako 3 aste horietarako zerbait egin ahal zitekeela. Hau da, eta hor, ibili gara, arrasaten, antolatzen dituzten, eragile ezberdinekin hitz egin dugu, galdetzeko aber, prest egongo liratezkeen, hartatzeko egoera zaurgarrian dauden neskamutiko horiek. Udaletik eskerrak, Mondrari, Ontxeri, Saskibaloikoei, antzerki taldea, Eskubaloikoak, egon diezela kopres, esan ez noski baiet, gupres gaz, emateko plazak talde berrizak sortzeko behar da behitzeko. Egin dugu lanketa bat eta bai daukagu, taldetxo bat sortu zaigu, pertsonaien artean 10 neskamutikoenak. Eta horiei erantzuna baita emango zaie. Hau da, ez da bakarrik urte osorako, areagotuko ditugu rekurtsoak eta baita 3 aste hauetarako ere emango zaie eskaintza hori familia zaurgarrizak dauden neskamutikoentzat. Hori da gertatu dena. Uste dut, batzordean dagoen zuen zinegotziakin, uste dut gure zinegotzia Maitane Muñozek ere azalpenak eman dizkiola, dana dela, batzordean, nik orain azaldutako ez bada nikoa, ez baina izondo azaldu, batzordean Maitane Muñozek ere berriz azalduko du. Mila esker. Beste interbentziorik? Bosketara bai ber? Bai, hori, hasiera batetik lekera diru laguntzak bidaltzea urte guztirako, da osa bat ez dela diktaminatu batzordean, ez zegoelako adostasunik eta mai gainean gelditu zen, eta ez doztazu erantzun nork erabaki dauen hori holan esatia. Eta gero, eskerrik asko erantzunagatik, zatik, efektibamente, onartu dozu, plaza barik gelditu dienak hartatuko diela, baina plaza barik gelditu die 10 ume. Eta hori, herri honetan, bai, eta zuk esaten doztazu prest egongo direla eragileak hartzeko, baina gu ez gara aurreratu eta ez dugu gestinioak behar bezala egin hori ez gertatzeko. Eta gero joan zarie sopitak eskatzera. Baina, galdetzen dutut berriro, nork erabaki dau lekeko hori diktamino barik batzordean? Bai, Ander? Bakarrik, komentatziarren, Kirol elkartiekin, kasu hontan, eta doke antzerki elkartearekin, hitz egin da dauz, eta datuak pasauta daz, 10 pertsona hauenak, eta guztiak eukiko daubie plaza, hori geratu da dira, argi, gaur bertan hitz egin da batzuekin, atzo beste batzuekin, eta ez da bakarrik eurak jasotzeko presa zela, baizik eta jasoko dauiela, porque ja hitz egin da dau beraiekin, eta datu guztiak pasatuta daz, kasu honetan beraiek eukitzeko aukera hori eukiko dauiela. Berriz galdetzen dut, nork erabaki dauen hau, eta bigarrenez, galdetzen dut, beste leku batzuetan, adibidez Txatxilipurdin lekua aukien edo ez? Bueno, Txatxilipurdiren kasua emaiderren, nahi dut esplikatzia por bat. Egisa da, Txatxilipurdirekin berba egin nuela, nik pertsonalki, arratzalde hone, barkatu lehenko konderroetzinua pleno batian, Txatxilipurdirekin nik pertsonalki lan berba egin nuela, egia da, hori, azkenian erabakiak gora eta bera, 45 plaza geratu zitzaizkiela libre, baina egia da, denbora esagoela kudeatzeko, zuten ikusten denbora zeukatela kudeatzeko, izen emate hori bukatuta zegoenean, 45 plaza geratu ziren, baina zuten ikusten aukera,
kudeatzeko eta ume horiek agertzen ziren horiek hartatzeko, ezta? Eta, horregatik ez da aurrera joan txatxilik portirekin, baina, egia da, eurekin berba egin dugula beta ere, eta, ikusi dugula gure artean, harremana badakezue oso ondisa dela, udala eta txatxilik portiren artean, gure zerbitzu pila bat eramaten dituztelako, eta gure artean berba egin dugula. Eta, eurek esan zigute, ez zutela kudeatu denboragatik, logikoa den moduan, izan daike, betzak bere etxean gauzak egiten ditu bere era, eta ni horrez sartuko, eta gainera respetatzen dut eta ulertzen dut. Eta, bestiekin, berba egin nuen, eta euren predisposizioa gona izan zen, eta horregatik, ume batzuk joango dira, tukiko dituzte udalekuak egiteko, udalekuetan parte hartzeko aukera. Bai, Maider? Hartu deixela lehenengo Nerea kitza. Bai, Maitane... Ikusi Nerea, markatu. Maitane ez bota kulpaik elkartia ez, etxatxilpurtik ez dauku kulparik. Hau izan da zuen errua, ez duzuelako aurre ikusi hartu duzuen erabaki horrek ze ondorio eukileiken. Ez nahi ino bezei kulpa botatzen, Bai, esan duzu txatxilipurdik, ez dotzala ematen denborarik, eta ez dakizer, ez. Baina hori ez da kulpa botatzea. Hartu duzu erabaki bat, eta ez duzu aurre ikusi ze ondorio eukileiken erabaki horrek. Eta hon zabitze berandu eta korrikan, aldana topatzen. Eta egisa da, itxi dituzuela hasiera batetik, 10 ume udalekuetara joateko eskubide barik. Eta hon zabitziera bilatzen, alternatiba bat, baina berandu eta korrika. Bai, Anuska? Garbi geratu dadila, inorrez da geratu kanpuan. Guk deitu ditugu familia guztiak. Deitu ditugu banaka. Txarto eta berandu. Ez. Banaka, arrasaten ez da geratu, nahi izan duten aurrak inorrez da geratu. Inor ez da geratu. Eta udalak egin duena da. Urte osorako eman du inoiz ez dana egin, urte osorako jarriko ditugu errekurtsoak mahai gainean behar diranak zaurgarriak dien familien neskamutikoak izan da izen, ez dakit ez dut ikusten hor zuen aldetik beba izatia, oso erabakiona, zeren eskola guztiak, hartu dute oso, egia da, Maider, egia da. Bai, eta erabaki oso nada. Zuen aldetik baita esatea, erabaki ondo dago, ez dugula hartzen gaizki erabaki hori, gauzia da, nun erabakian eta nor. Ondo dago hartuta, eta gero gertatu dana da, hasiera batetan egin dana da, banaka ditu da, eta urten dira 10 neskamutiko eta mango jatzie aukera eta berriz. Mondrari, eskubaloia, saskibaloia, doke antzerkitaldeari eskerrak, egin dauielako alegina hartatzeko oiek, neskamutiko oiek. Eta jazta, eta izango dituzte aukera neskamutikoak, arrasaten, zaurgarria dixen, familizan dako, danok aukiko daue nahi duten, danak izango dute lekua. Eskerrik asko. Bai, Maider? Ez, hitz egin dezala Nereak ni baino lehenago. Nerea? Bai, Anuska, guk ez dugu esan erabaki hori txarra izan danik, urte osora luzatzia diru laguntzak. Esaten gabitzena da, 10 ume horrek alde bat ere ditzi dituzuela eta ez duzuela aurre ikusi hori. Dana dela, irakurri dituzu urte osorako diru laguntza horretan ze oinarri aurkeztu dituzuen? Ze baldintza aurkeztu dituzuen? Eskatzen dela diru laguntza hori eskatu ahal izateko, familia unitateak kobratzia 13.000 euro baino gutxi hau. Zeinek eskatu leike diru laguntza hori? Hori ez da diru laguntza bat. Hori ez da bape erreala orduan, aurkeztu dozue gauza bat, ez da bape erreala eta aurretik ondo zauena alde bat ere itxi dozue. Salduko dozuen nahi dozuen eta ume horrei bilatuko dotzazua alternatiba bat. Baina ez die joango hasieratik nahi zeugien udalekuetara. Maider? Bai, bukatzeko Nereak esan dauen berdina, gureko neuke esan. Guri etxatzuku txarto pentsatzen, eskaku txarto iruditzen, diru laguntzak urte guzkira banatzea. Baina diru laguntza horrek bideratu behar die eta zabaldu behar die modu egokian, ez egindan bezala. Oraindik ez dut jaso erantzuna, nork erabaki duen batzordean diktaminatu ez da nesar. Ez dut erantzun hori jaso. Eta Nereak esaten dauena, salduko dozue, nahi dozuen bezala. Ez da landu gai hau,
oinarriak, diru laguntza horrein, urte guztira banatzeko oinarriak, zien bete ezinak, zien ez daukien esankarik ez bururik, geratu zen diktamino barik mai gainean, eta bapatian gertatu da, erabaki hori batek hartu duela inorri esan gabe. Eta erabaki horren ondorioa, zuek ondo esan duzuen bezala, izan da, 10 rume geratu diela udaleku barik, eta azkenengo momentuan gestionatu dozuela deitzen familia eta erregutzen eragileei mesedez hartzeko. Eta inor ez da geratuko udalekutara joan barik, eskerrak, eske fantasana. Baina kudeaketa izan da desastrosua. Desastrosua, hau da, printzipioz, onartezina, zatik momentuan, hasierako momentuan, 10 rume horrek egon die, diru laguntza jaso ezinka. Eta berriz eskatzen dut, mesez, Anuska, esaidazu nor hartu den erabaki hori? Bai, Anuska? Bai, Morras Andrea, TGB-en hartutako erabakia da, TGB-ko erabakien berri jasotzen dituzue. Ez dakit irakurtzen dituzuen ez. TGB-ak onartuta. Dago erabakia eta jasotzen dituzue erabaki horiek. Hori gure nauen entzun ez esateko, aberrazan ados edo ez, edo gure dana. Zetigu ados gauz, lantzen baldin badie gauzak. Baina ez gauza ados, lanketa barik hartutako erabakiak sortuko dituzten ondorio larrixekin. Horrekin ez gazago ados, eta azkenean sortu dire nereak batzordean esan zagoela. Eta hori pasau da. Nahi dozuen bezala apaindu. Nahi dozuen bezala, baina gauzak hemen ez die ondo egin. Eta azkenean, erabiltzaileak eta umeak izan die kaltetuak hasiera baten. Eta udaleku batzuetan adibidez ez dira sartuko. Eta ondo da Maitanek hori onartzea hori da gertatu dana. Udaleko batzutan ez dira sartuko, eta ez da eragileen errua. Da, gure gestino, edo hobeto esan da, zuen gestino txarraren ondorioa. Besterik? Bai, Eba? Bai, Anuska, esatea zerbait gaizki egiten denean, onartzea da biderik errezena. Eta nik batzordean bai egin hauen proposamena 13.000 horrek berrikusteko, azkenean familia baten 2 pertsona lan egiten badute 13.000 baino gehiago sartzen da etxera, eta hori ez da berriro aztertu. Eta hori esan nahi nagoen. Besterik? Bozkatza pasatuko geha? Zabalik, mikrua. Eba Guin? Abstentzioa. Ibona Rupe? Bai. Itxaro Artola? Kontra. Amaia Ceciaga? Bai. Gaizka Araña? Kontra. Anuska Ezkurra? Alde. Joseba Espeleta? Kontra. Victoriano Fuentes? Alde. Ander Garay? Alde. Nerea Hernández? Kontra. Juan Ramón Mendieta? Alde. Maider Morras? Kontra. Maitane Muñoz? Alde. Aritz Murua? Alde. Fernando Quina? Kontra. Joana Sánchez? Alde. Edurne Unamuno? Bai. Eugenio Uribarren? Bai. Kepa Urteaga? Kontra. Aitor Zubiaga? Ez. Mario Barretxena? Bai. Amabi Baiesko? 8 ezesko eta abstentzio bat. Onartua gelditzen da, 10. puntuan, Iturbide Egoitza Udal Erakunde Autonomoa deusestatzeko espedienteari hasiera ematea. Legeak Foru Aldundiaren esku uzten dituen 2. mailako arretako gizarte zerbitzuen artean daude adinduentzako egoitza zentroak eta autonomia mugatuak eragindako premi erantzuteko eguneko zerbitzuak edo zentroak. Gipuzkoako Foru Aldundiak bere gain hartu zuen 2019ko aprilaren 1 aurrera Iturbide Egoitzan pertsona adiduentzat ematen den egoitza zerbitzuaren gaineko eskumenaren egikaritza. Iturbide Egoitza erakunde autonomoaren xedea desagertu egin da 2019ko aprilaren 1 aurrera Zaharren Egoitza zerbitzua Gipuzkoako Foru Aldundiaren titulartasunelekoa bai da.
Erakundea sortzera bultzatu zuen xedea jadanik ez denez existitzen, ez da beharrezkoa ikusten erakunde autonomoa udal egituran mantentzea, eta formalki deusestatzeko prozedurari hasiera ematea proposatzen da. Udal kontu hartzaileak 2020ko maiatzaren 12an emandako txostena iturbide egoitza udal erakunde autonomea deusestatzearen aldekoa da. Zentzu berean doa, udal idazkariak 2020ko maiatzaren 12an emandako txostena. Horiek horrela, Garapen komunitarioaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, hasierako onespena ematea Arrasateko udalaren iturbide egoitza, erakunde autonomea desegiteari eta bere estatutuak indargabetzeari, 785 legea apirilaren 2koa, toki araubidearen oinarriak arautzen dituenak, xedatutakoa betez. 2. Erabaki hau jendaurrean jarriko da 30 egun balioduneko epean, eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean iragarriko da. 3. Alegazioak aurkezteko epea bukatu eta izan daitezken alegazioak ebatzi ondoren udalbatzak erakunde autonomoa behin betiko desegitea erabakiko du. Alegaziorik aurkeztuko ez balitz, desegitea behin betikoa bilakatuko da automatikoki. 4. Alkateari ahalmena ematea iturbide egoitza erakunde autonomoa desegiteko espedientearekin zerikusia duten akordioak arditzan. 5. Erabaki hau jakinaraztea igaeri, sektore publikoko erakundeen inventarioan eragina izan dezan, invente, Gipuzkoako gizarte zerbitzuen foru erregistroari eta bidezko gainerako erakundeei. Egoki iritzitako ekintzak egin ditzaten, espedientea bukatu ondoren. Interbentzioak? Bosketa nahi dezue edo onartzen da? Onartzen da? Bale, orduan onartzen dugu, eta 11. puntuan Garagartzako auzo alkatetzako kideak berritzearen berri ematea. Berri emate bada, hor dauzkazute kideak, 12. puntuan alkatearen ebazpenen berri ematea, hau ere berri ematea, hor dituzue ebazpenak, 13. puntuan udalean mozioa proposatzea COVID-19aren aurkako txertoak mundu osoan eskuratzeko Amnesty Internationalen Donostiako taldeak aurkeztua. Azkenaldian gertatu den osasun publikoko larrialdi garrantzitsuena dugu gure aurrean. 2,6 milioi pertsona baino gehiago galdu du bizitza mundu osoan. Mundu ekonomiak milioika $, galdu ditzake, immunizazio mailak ez badu azkar gora egiten mundu osoan. Nazioetako osasun sistemak erortzear daude, herrialde askotako ekonomiak zapalduta eta milioika pertsonen bizibidea arriskuan. COVID-19aren aldaera berriek erakusten digute birusa toki guztietan menperatu arte ez dugula irabaziko. Urtebete geroago argi dago txertoen fabrikazioa eta erabilgarritasuna esponentzialki handitzea eta mundu mailan bidezko banaketa bermatzea premiazkoak direla. Honek, ezagutza datuak, baliabideak eta jabego intelektuala zabalki elkarbanatzea eskatzen ditu, dirusarrera ertain eta txikia duten herrialdeekin batez ere. Estatu Batuetako administrazioak patenteen liberalizazioa bultzatzeko iragarkiari ongietorria egiten diogu, eta uste dugu orain Europar Batasunari dagokiola pausoak jarraitzea. Espainiak gauza interesgarriak agertu ditu, baina neurri zehatzetan bihurtu behar dira. Zentzu berean, azaldu dira osasunaren mundu erakundeko zuzendaria, munduko 100 gobernu baino gehiago gizarte zibileko 100 elkarte eta sindikatu. Bereekin bat egin dugu Europako batzordeari eta EBEari mailari gorenean eztabaida dezaten eskatzeko. Behin-behineko salbuespenak bultzatu ditzaten merkataritzarekin lotutako jabetza intelektual eta ezaguerari buruzko akordioetan, adibze gaztelaniaz. Hego Afrikak eta Indiak proposatutako salbuespenak jabetza intelektuala eta ezaguera partekatzea erraztuko luke. Ekimen honekin jabetza intelektualak sortutako monopolioak ekidituko litzateke eta zuzenbideko ziurtasun eza deusestatuko litzateke. Honek jarduteko askatasuna eskaintzen du eta ondorioz, erabilgarritasuna, eskuragarritasuna eta merketasuna handitu eta azkartzeko lankidetza ahalbidetuko litzateke. Gure gizarteek garesti ordaindu dute jadenik pandemiarekin lotutako bizitza galera eta atzerapen ekonomikoa. Egoera hau txarrera doa egunetik egunera. Horretaz gain, diru publiko kopuru handia dago COVID-19aren inguruko teknologietan egiten ari diren aurrerakuntzak bultzatzen. Txertoa biztanleria guztiak ahalik eta azkarren heltzeko elkarrekin lan egitea eta galarazten duten oztopo guztiak kentzea guztion interesekoa da. Guzti honengatik udalbatzak Espainiako gobernuari zuzendutako hurrengo eskaera adostu du. 1.
Mundu mailako lankidetza oztopoak kentzea, txertoen edapena, behar besteko ekoizpena eta mundu guztian garaiz eta zuzentasunez banatzea berme daitezen. Sortu beharko litzateke, beste estatuei laguntza teknikoa eta ekonomikoa eskaintzea. Osasunaren mundu erakundeak ezarritako zientzia eta COVID-19 baliabideak elkarbanatzeko mekanismoetan elkar laguntzea. Hala nola, COVID-19aren kontrako tresnen irizpen azeleradorea. Eta honen oinarri den COVAX, herrialde arteko txertoaen bidezko banaketarekin lotuta dagoena. 2. Bermatu jabetza intelektualeko zuzenbideak ezin herrialderi osasun eskubideak babestea ez diola ekiditen. Horretarako, behin-behineko salbuespenak beharrezkoak dira merkataritzarekin lotutako jabetza intelektual eta ezaguerari buruzko akordioetan. COVID-19aren kontrako osasun produktuen ekoizpenerako. 3. Udal akordio hau Espainiako gobernuko presidentziari, Autonomia Erkidegoko osasun kontseilaritzari eta ondorengo erakundei helaraztea. Amnistia Internacional, Médicos Sin Fronteras eta Oxfam Intermoni jakinaraziko zaie. Interbentzioak? Interbentziorik ez baldin badago, bozkaketara pasatuko gara. Eba Buin? Alde. Ibon Arrupe? Bai. Itxaro Artola? Alde. Amaia Ceziaga? Bai. Gaizka Eraña? Alde. Anuska Azkurra? Alde. Joseba Azpeleta? Alde. Victoriano Fuentes? Alde. Ander Garay? Alde. Nerea Hernández? Alde. Juan Ramón Mendieta? Alde. Maider Morraz? Alde. Maitane Muñoz? Alde. Aritz Murua? Alde. Fernando Quina? Alde. Joana Sánchez? Alde. Edurne Unamuno? Bai. Eugenio Uribarren? Bai. Kepa Urteaga? Alde. Aitor Zubiaga? Bai. Mario Barretxena? Bai. 21 baiezko. Maria, mikrofonua. Barkatu, aho batez onartzen da, 14. puntuan, mozioa proposatzea, Arrasateko pobrezia menstrualarekin amaitzeko, Elkarrekin Arrasate Podemos Ezker Anitza Eko Berdeak udal taldeak aurkeztua. Zer da pobrezia menstruala? Honela definitzen da, hilekoaren odoljarioa jasotzeko produktu egokirik ez izatea, xaboirik eta ur edangarririk ez izatea eta garbitzeko leku segururik eta saneaturik ez izatea. Gainera, hilekoak berekin gordetzen duen tabua, mito faltzuak eta berekin dakarren estigma gehitzen dira, eta horiek guztiak zaildu egiten dute gai hau premiazkotzat hartzea. Gaur egun, 1.122.485 emakume daude Euskadin. Eustat 2020ko urtarrileko datuak. Jakina, horiek guztiak ez dute hilerokoa aldi berean, eta kopuru horretan ez dira sartzen menstruatzen duten transpertsonak. Baina 12 eta 55 urte bitarteko emakume zisgeneroak kontuan hartzen baditugu. Euskadiko biztanleria osoaren ehuneko 30 hilekoa izaten ari da hilero. Hilekoa izatea gaur egun ere intimotzat, pribatutzat edo gehienez ere emakumeen gauzatzat hartzen da. Hala ere, soziala, kulturala eta politikoa ere bada, eta esparru politikoan jarri nahi dugu gure arreta. Izan ere, sistema kapitalista eta neoliberal honek pertsonaren izaera produktiboa baino ez du kontuan hartzen, eta ez ditu bere izaera eta behar fisiologikoa kontuan hartzen, eta alde batera uzten ditu hain naturala den hilekoa eta ari eman behar dizkiogun zeinketak. Hilekoaren higienerako produktuak premia handiko produktuak dira, naiz eta ez diren halakotzat hartzen. Egoera honi gehitzen zaizkio desinformazioa, heziketarik eza eta hilekoaren inguruan sortutako mitoak, eta horiek direla eta hedatuta dago pobrezia menstruala. Une honetan COVID-19aren krisiak eraginda pobreziaren atalasearen azpitik dauden pertsonen kopurua hazten ari da, eta gero eta familia gehiagok ez dute diru-sarrerarik jasotzen eta zailtasun handiak dituzte oinarrizko beharrak asetzeko, eta horien artean pobrezia menstrualari ere erreparatu behar zaio. Izan ere, arazo hori areagotu egin da pandemiaren ondorioz.
Izan ere, ez da bermatzen behar handiena dutenen artean, hilekoaren higiene produktuak banatzea produktu horiek eskuratzeko oinarrizko beharra ikusezin bihurtzen ari baita. Ezin da onartu gure lurraldean pobrezia mota hori egon arren, hezkuntza menstruala azpimarratzen duen eta hilekoaren higiene produktuak doan eskuratzea albidetzen duen politikarik ez egotea, edo gutxienez premia biziko produktutzat hartzea, eta beraz aplikatzen zaien beza murriztea. Izan ere, produktu horiek eskuratzeko ezintasunak eragin zuzena eta menstruatzen dutenen eguneroko bizitzan. Gure ustez autonomia aurreratua eta berritzailea garenez, gure erantzunkizuna pobrezia menstrual hori arentzea izan beharko litzateke. Ikasketa zentro, erakunde edo espazio komun guztietan hilekoaren konpresa, tanpoiak edo hileko kopak eskuratzeko aukera bermatuz, bai eta herritarrak hilerokoarekin lotutako gaietan sentsibilizatzea eta prestatzea ere. Ondorioz, Elkarrekin Arrasate Podemos Ezker Anitza Ekuo Berdeak udal taldeak honako akordioa hartzeko proposatzen dio udalbatzarrari. 1. Eusko Jaurlaritzari eskatzea, ezen emakundekin, arloko adituekin eta gainerako gizarte eragileekin lankidetzan egin dezala berariazko azterlan bat Euskadin. Albait lasterren, osasun eta higiene menstrualari buruz. Ikuspegi integral eta intersekzional batekin, non jorratuko baitira pobrezia menstruala eragiten duten askotariko faktoriak, eta zer eragin duen pobrezia menstrualak emakume eta kolektibo sorgarrienen bizitzan eta giza eskubideetan. Azterlan horrek, diagnostiko gisa balioko du, eta politika publikoak egiteko gomendioak eta edo orientazioak jasoko ditu. 2. Eusko Jaurlaritzea eskatzea ezen azterlan diagnostiko horretan oinarrituta beharrezkoa balitz eta Euskadiko gainerako administrazioarekin, gizarte erakundeekin eta arloko adituekin elkarlanean txerta dezala ohiko plangintzan behar den ikuspegia, higiene menstruala bermatzeko eta sexu eta ugalketa eskubideak egikaritzean pobrezia eta desparekotasuna eragiten dituzten egiturazko faktoreaz desagertarazteko. Eta plangintza horretan zehaztu daitezela neurriak honako hauek sustatzeko. Osasuna, sexu heziketa integrala, herritarren heziketa eta sentsibilizazioa, eta gorputz autonomiaren eta sexu eta ugalketa eskubideen sustapena, babesa eta defentsa. Erakundeen plangintza zehaztean ohikoa izaten denez, zehaztuko da zer baliabide behar diren, eta zer gobernantza behar den plangintza hori garatu eta implementatzeko, eta ebaluazioerako eta herritarrek plangintza horretan parte hartzeko mekanismoak sartuko dira. 3. Eusko Jaurlaritzari eskatzea ezen bere eskumen esparruan bultza ditzala ekimenak eta babestu ditzala estatuko ekimen guztiak higiene menstrualerako produktuen kostua murriztu dadin eta doakoa izan dadin. Eta horretarako aldeztu dezala produktu horiek bez supermurriztu aplikatzea eta produktu horiek erabat doakoak izatea. Eta egin dezala txosten bat zerga arrosa delakoaren irismenari eta inzidentziari buruz. Alegia, Euskadiko merkatuan eta Espainiakoan dauden irismenari eta inzidentziari buruz, Espainiako merkatukoa estatuko gobernuaren organismo publiko egin beharko dute eta hala badagokio egin dezala txosten bat zerga hori ezabatzeko ezar daitezkeen jarduera edo ekintza politiko eta instituzionali buruz eta helarazi diezaiola Eusko Legebiltzarrari. 4. Informazio eguneratua eta beharrezko prebentzio neurriak sartzea SARS-CoV infekzioa aerosol bidez transmititzeari buruz udaleko gidetan edo abesteko protokoloetan. 2. CO2 neurtzeko eta... Ana, hori beste mozioa da. Bai, baina 6 punto dira eta jarraian doi atzorla helarazi didazue. Barkatu, igual nire errua izan da, bai. Orduan puntu hauek, horrengo mozioan... Zazpigarrena da bakarrik, barkatu, Hori, 8garrena aipatu eta jazta. Nik ez daukat 8garren punturik, Nahi badozu irakorrizuk, mesedez. Nahi bakarri daukat, 3garren puntua eta gero jarraian 4garrena, 5garrena eta 6garrena, baina daude SARS-CoV-ak erlazionatuta eta da... Bai, parkatu, falta da. Horregatik galdetu dizut lehen, Bai, parkatu, Azkena izango zen, ostalaritzari eta titulartasun publiko... Badaukat hori, bai. Hori izango da. Hori izango litzateke orduan 6garren puntua mozio honetan, eta 4 eta 5 puntu horiek pasatuko dira beste moziora.
Orduan, mozio honen laugarren puntua da, ostalaritzari eta titulartasun pribatuko beste negozio batzuei laguntzeko udal planetan beharrezkoak diren informazio eta prebentzio neurriak sartzea. Udalerriko tokiko merkataritzan ere segurtasun maila bera ezarri ahal izateko. Bai, jazta, bai. Aiba, bai. Bai, lehenengo barkamena eskatzea Anari eta guztioi nahasketa honengatik. Gero esatea ez dudal repikatuko orain Ana aipatu dituen arrazki guztiak. Pobrezia menstruala emakumeak pairatzen dugun pobrezia mota bat da, eta mozio hau ekarri dugu ikusgarritasuna eman nahi diogulako. Minimo batzuekin idatzi dugu mozio hau, alderdi guztien adostasuna lortzeko. Eskatzen duguna da, konpresak eta tanpoiak eraikin publikoetan eskuragarri jartzea, eta zailtasun ekonomikoak dauzkaten emakumei ere eskuragarri eukitzeko aukera zabaltzea, eta ondorioz alderdi guztien babesa eskatzen diogu. Mila esker. Maider? Bai, gure aldetik, lehenik eta behin eskerrak eman pari, egin dituen saiakeragatik mozioa udaron artean adosteko, kultura demokratikoa babesteko, hori lehenik eta behin, eta bigarrenik guk bat egingo dugu mozio honekin, uste dugulako eskatzen dana oinarri soziala daukan edozein pertsonak hartu beharko lituzken neurriak dielako. Adibidez, pandemia garaian ikusi dugu momentu baten komunak eta aldagela gaiz itxita egon dienean sortu izan dituela hilerokoarekiko arazoa, hau da, emakume batek komunak itxita eukitzen baldin baditu, kirola egiten ari da betartean, eta ez baldin badauka aukerarik aldatzeko, horrek suposatzen dio pobrezia menstrualatik aparte eragozpen batzuk, beste batzuk momentu baten ez daukonak zeratik jasan, adibide bat emateko gertatu izan gaian zaiguna guri guztioi azkenengo urtean eta kontutan hartu behar dena. Orduan, uste dugu, gai bat dala udal honek gauza asko egin ditzakenak, bai gizarte zerbitzuetatik, bai emakume txokotik, bai gazteriatik, inkluso bai hirigintzatik, eta bat gatoz eskatzen dien neurriekin, hau da, oinarri edo sozialistatzak burua daukagunok, desde luego, eskaera honi ezin diogu esan. Ze eskertzen diogu ebari, biztaratu izanak, egoera hau eta problematika hau danon ahotan jartzea, ze beti ere berakondo esan dauen bezala gauza bat eskuitatu egiten dana, ez? Orduan, uste dugu, artiko EH Bildutik udal honek eskumenak daukala soberan, gauza asko egiteko eta politika martxan jartzeko pobrezia menstrualaren kontra, hori besterik ez. Bai, Anuska? Bai, arratsaldean berriz ere, nik bozeramaile batzordean azaldu nizuen bezala, zuk egin zenun saiakera hori, gure aldetik ere ekainaren 3an jaso zenun nire aldetik mail bat azalduaz guk alderdi bezala bai EAJak eta baita alderdi sozialistak bat egiten dugu erantzunkizuna dagokigula pobrezia menstrualaren aurrean, horre arintzea beharrezkoa dela, baina bai azaltzen izun, Gipuzkoako Batzar Nagusietan alderdi sozialistak eta EAJak dauzkagula mozio bat onartuta gai honen inguruan, nik mozio horien arazi nizun, eta gu mozio hortan egokitzen gara, berazuk aurkeztutakoari ez diogu babesa emango, baina beti ere esanaz, EAJak mozionen bitartez, Gipuzkoako Batzar Nagusietan onartutako alderdi sozialistakin batera egiten dugula erantzunkizunarekin, pobrezia menstrualarekin. Besterik ez, mila esker. Bez interakziorik, bai eba? Gipuzkoako Batzar Nagusietan udal kompetentziak, udal eskumenak dauzkaban puntuak ezin dute garatu. Ez daka logikoarik, zertarako gaude hemen orduan. Beste instituzioen akordioak berresteko udal eskumenak dauzkagun gaiak beste organismo batzuetan eskuetan lagatzeko. Nire ustez hemen politika egiteko gaude eta herritarrek horretarako hautatu gaituzte. Eta nire ustez, udal eskumenak tartean dauzenean gobernuak euki beharko litzateke negoziatzeko borondatea behintzat. Baina ez dugu hitz egin udal eskumenak dauden proposamen inguruan
Osea, ez da egon hor ez negoziaziorik, ez elkarrizketarik. Eta hori pena handiz hartzen dugu. Beste intervenziorik? Bosketara pasatuko gea, Ana. Eba Buin, Alde. Ibona Rupe, Ez. Itxaro Artola, Alde. Amaia Ceciaga, Ez. Gaizka Eraña, Alde. Anuska Ezkurra, Aurka, ez. Joseba Azpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Aurka. Ander Garay, Ez. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Aurka. Maider Morraz, Alde. Maitane Muñoz, Ez. Aritz Murua, Kontra. Fernando Quina, Alde. Joana Sánchez, Ez. Edurne Unamuno, Ez. Eugenio Uribarren, Ez. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Bai. Mario Barretxena, Ez. 12 ezesko eta 9 baiezko. Ez da onartzen, 15. puntuan, aerosolei eta CO2 neurgailuak mozio proposamena Elkarrekin Arrasate Podemos Ezker Anitza Eko Berdeak udaltaldeak aurkeztua. Azken hilabeteotan, ikerketa zientifiko askok frogatu dute aerosolak direla SARS-CoV birusaren infekzioa transmititzeko biderik garrantzitsuena. Osasuna arautzen duten erakundeek, hala nola CDCek edo OMek berak, denbora luzea behar izan dute aerosolek eragindako kutsatzeen garrantzia aitortzeko. Eta aldi berean, kontzientziazio eskaera eragin dute sektore publikoak, enpresa sektoreak eta herritarrek osatu behar dituzten prebentzio neurriei buruz. Orain arte, COVID transmititzeko bide nagusia arnasbidea zela uste izan da, listu jariaren eta arnaz jariakinen bidez, estul doministiku eta barren bidez. Flujaren tanta txikien irizpidearekin edo baita birusa duten gainazalekiko kontaktuaren bidez ere fomiteak. Hala ere, estatistikek gezurtatu egiten dute uste hori, eta kalkulatzen dute kutsatzen 95% arte, aerosolak espazio itxietan luzaroan egotearen bidez gerta daitekeela, eta gainerakoa, tanta txikien bidez gerta daitezkeela zuzenean. Kasu berezietan bakarrik kutsatzen da fomiteen bidez. Hori guztia dela eta, une honetan prebentzio lanak eguneratzeko aukera hartu behar da kontuan. Aerosolez kutsatzea ere saiesteko. Izan ere, elementu mikroskopiko horiek SARS-CoV birusa dute. COVID-aren jatorria eta listu jariakinen eta arnaz jariakinen bidez edatzen dira. Lehen ustezena baino tamaina handiagoarekin. 100 mikrarainoko tamainokoak izan daitezkela eta arnazten dugunean edo egite hutsa egiten dugunean airean iraun ahal dute ordutan eta tanta txikiak baino urrutiago iritsi aldira. Aerosolek ohiko babesa gainditu aldituzte, pertsonen arteko distantzia, eskuen garbiketa eta segurtasunezko maskarak barne, eta bereziki azken hauek ongi izteko sistema egokirik ez badute. Neurri horietako batzuk, hala nola ozonarekin garbitzea edo desinfektatzeko produktu jakin batzuk, kaltegarriak ere izan daitezke. Pertsona batzuen osasunean eragin dituzten albo ondorioekin sortutako onura urriak bermatzen badira. Pandemia hasi zenetik, enpresa sektoreak ondorio garrantzitsuak jasan ditu. Gaixotasunari aurre egiteko prebentzio neurriak ezarri behar izan direlako, eta hori unean eskuragarri dagoen informazio zientifiko onenarekin egin da. Zerbitzu publikoak ere, berez duten gaitasuna murriztu dute. Horregatik, prebentzio hobearen bidez, pandemiari aurre egitea lagun dezaketen segurtasun tresnetako bat da prebentzio planetan sartzea aerosolak sortutako transmisio gaitasunaren berri ematen duten eta une honetan egokienak diren segurtasun neurri guztiak.
Eskuen higieneaz, maskarez eta pertsonen arteko distantziaz gain, tantaka kutsatzea saiesten baitute, beharrezkoa da une honetan neurri gehigarri batzuk sartzea. Aireztapen jarraituko sistemak, gurutzatua eta banatua, ondo zigilatutako maskarak, elastometrikoak, eta CO2aren emaitzak neurtu eta zuzenean erakusten dituen sistema bat. Gaur egin ezin da birusa neurtzeko gailurik erabili arnasten den airean, baina egingarria eta ekonomikoa bada lokal baten aireztapen maila zehaztea. Espazio batean zenbat eta pertsona gehiago egon, orduan eta karbono dioxido gehiago isurtzen da, batez ere aireztapen egokirik ez badago. Azken batean, ingurunean dagoen CO2 mailak SARS-CoV birusaren kutsatzeko arriskuaren zeharkako adierazle gisa jokatzen du. Kutsatutako pertsona bat egonez gero eta arrisku potentzialaren adierazle gisa erabili daiteke. Ingurumenean dagoen CO2 neurtzea da eta markatuan badaude arrazoizko presioetan homologatutako neurgailuak. Adituek gomendatzen dute segurtasun atalasea milioi bakoitzeko 700 zati baino gutxiagokoa izatea, SARS-CoV birusaren kutsatzearen ondoriozko arriskua murrizten laguntzeko. Hori egingarria eta teknikoki implementatzeko erraza da. Bai eraikin publikoetan, bai negozio partikularretan, neurgailuen eta erreprodukzio gailuez baliatuz, jendeari emaitzen berri denbora errealean emateko, aireari edo airearen ezetasun erlatiboari buruzko beste aldagai batzuen gaineko informazioa ematen zaion modu berean. Aerosolen bidezko transmisioaren prebentziorako gida eguneratu batek eta COVID neurgailuak erabiltzeko ohitzeko kanpaina batek beste gure udalerriko lokalen segurtasun objektiboa areagotuko luke. Eta aldi berean, segurtasun indartua emango lieke auzokideei. Orain arte, egiten genituen gizarte, ekonomia eta hezkuntza erabilera asko berreskuratuko ahal izateko, normaltasun berri bati berrekiteko. Gainera, neurri horiek ez lirateke soilik erabilgarriak izango COVID-erako. Baita, aerosolek transmitutako beste arnaz infekzio batzuetarako ere erabilitezke, gripea kasu. Azalutatakoagatik, honakoak proposatzen ditugu. Bat, aireztapena sustatu dezala espazio txikietan eraginkorra izan dadila SARS-CoV-arekiko esposizioa murrizteko prebentzio neurri gisa. Bi, gida eta gomendioen bidez, honako hauek sustatu eta bultza ditzala espazio itxietan, ala publikoetan ola pribatuetan, besteak beste garraio publikoan, ikastetxetako jantokietan, saltegietan, ostalaritzan, kultura zentroetan eta lantokietan. 3. Aerosolekiko esposizioa kontrolatzeko neurriak baliatzea ala nola, besteak beste, CO2aren kontzentrazioaren metodo zuzena eta pertsona bakoitzeko kanpoko airearen emariaren zeharkako metodoa, aireztapen egokia egiten ari dela egiaztetzeko. 4. CO2aren mailaren urgailuak besteak beste erabiltzea gomendatutako mailak gainditu eta airearen kalitatea lehengoratzeko behar diren neurriak ezartzeko. 5. Jakitera ematea zein izan daitezkeen espazio txietan aerosolekiko esposizioa areagotu dela atzematen denean, airearen kalitatea lehengoratzeko alternatibak. 6. Informazio eguneratu eta beharrezko prebentzio neurriak sartzea SARS-CoV infekzioa aerosol bidez transmititzeari buruz udaleko gidetan edo bestelako protokoloetan. 7. CO2 neurtzeko eta emaitzak erakusteko gailuak instalatzea eraikin publikoetan eta espazio itxietan, ematen diren zerbitzu publiko guztietan alanola garraio publikoan. 8. Ostalaritzari eta titulartasun pribatuko beste negozio batzuei laguntzeko udal planetan beharrezkoak dira informazio eta prebentzio neurriak sartzea udalerriko tokiko merkataritzan eta segurtasun maila bera ezarri ahal izateko. Interbentzioak, Eba? Bai, aurreko mozioan bezala, gobernuak argudio berdinarekin gai hau eslantzeko erabaki hartu dauela. Aurreko mozioan batzar nagusiak ziren, mozio honetan eudel izango da, erabiliko duten aitzakia. Legebiltzarreko akordioak berrestu bai, baina udal eskumenak dauzkagun proposamenak lantzeko ez dago borondaterik gobernuaren aldetik, eta bi mozio hauek kontuan hartuta argi geratu zaigu Arrasateko udalean udal gobernuak ez daukala borondaterik gurekin, oposizioarekin eserrez lantzeko. Mila esker. Beste interbentziorik?
Bozkatzera pasatuko gea. Eba Buin, Alde. Ibon Arrupe, Ez. Itxaro Artola, Alde. Amaia Ceziaga, Ez. Gaizka Eraña, Alde. Anuska Ezkurra, Ez. Joseba Ezpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Ez. Ander Garay, Ez. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Aurka. Maider Morraz, Alde. Maitane Muñoz, Ez. Aritz Murua, Aurka. Fernando Quina, Alde. Joana Sánchez, Ez. Edurne Unamuno, Ez. Eugenio Uribarren, Ez. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Bai. Mario Barretxena, Ez. 12 ezezko eta 9 baiesko. Ez da onartzen, 16. puntuan, galde erantzunak. Galdeak, badaude? Bai, Maider? Bai, guk gai batekin bai bakarra da, baina gai batekin gatoz, eta da, bueno, azken ostegunean eta azken garaietan, ostegunetan batez ere, eta gaztiak eta ez hain gaztiak dienak egiten dituzten botella festekin, EH Bildu oso arduratuta dago. Eta gure dugu publiko egin, belenuan, uste dugulako hau da la lekua, apur bat adierazteko eskatu diogula gobernuari urgentziazko bilera bat, kasualitatez eskatua izan zen ostegun goizean, fanzan ostegun arratsaldean, edo, arratsalde gabean, itxuraz izugarrizko botila festa bat izan zen Gaztelu ondoko kanpan, eta dakigunez, guk ez dauzkagu, edo ez daukagu kexak ikusteko aukerarik, baina jakin dugunez, bizilagunak deitu ibili ziren, sortu zen festa edo sortu zen egoera horren inguruan kexaka. Orduan, uste dugu EH Bildutik, arrasteko EH Bildutik lanketa sakon bat egin behar dugula danok batera gai honetan. Eta gai honek bere garrantzia izan du, bai pandemian eta bai pandemia horretik ere bai. Egia da, pandemian gazteak eta beraien aisialdia eta beraien guneak eta beraien egoera guztiz ahaztuta egon da. Ez bakarrik arrasteko herrian, baizik eta uste dugu EAE mailan baita ere, baina guk uste dugu guk aukera beneukala mai baten gai hontaz hitz egiteko beste gai askotaz bezala. Behin eta berriro eskatu dugu interdisciplinarra dan mai bat pandemia garaian, eta uste dugu hau dela gai bat, nun politikoak erantzunkizun handia daukagu. Zergatik daukagu erantzukizuna handia? Uste dugulako gaztei beraien guneak zabaldu behar zaiela, bere gaztetasuna bizitzeko aukerak eman behar zaizkiela, baina aldi berean honek ezin du suposatu botila festa honek bizilagunai kaltetzea, zikinkeriak sortzea eta egoera larriak sortzea herrian, bai? Danok dakigu zela bukatzen dauen ostegun arratsalde baten herriak, zelako zikinkeriak egoten dien eta zelako egoerak egoten dien, batzutan puntualak izan daizkela, baina izan dela, dala ja ohikoa, bai Olarte kalean, bai Ferrerias kalean, eta bai, Monterron itxizan, bere momentuan, eta orduan oin gazte guztiak eta gazteak ez direnak baita, kanpanak baten dira, badien ordutaiatik edo ez, eta gero daude bai, unibertsitatean dauen ikasleen faktorea ere bai, ez. Orduan, eskatu genizuen bilera urgente bat, bideratu zenuten obra eta zerbitzutara, uste dugu ez dela gai bat obra eta zerbitzutan landu behar dana, hau ez da garbitu edo ez garbitu. Eba Orduñek ondo esan zaben bezala, ez da garbitu edo ez garbitu. Hori baina askoz bezakonagoa da. Gazteekin hitz egin behar dela uste dugu, baita beste eragile batzuekin ere bai, ze hau ezin duguna da, uste dugu, politiko bezala, beste aldera begiratzea, gauza larriak gertatzen direnean, ez?
eta bizilagunak ja oso kaltetuta suertatzen dien egoera honekin. Orduan, esan dakoa, uste dugu politikarien ardura dela. Astelenean berriz esan genizuen mesedez erantzun bat emateko ea bilduko zareten gurekin guk eskaintza egiten dizuegu gai hau danon artean lantzeko, proposamenak bilatzeko eta ekintza konkretuak lantzeko. Gaur egun ondion ez daukagula inolako erantzunik eta berriz ere publikoki eskatzen dizuet gai hau baloratzeko, ze badakigu gainera Arrasateko herria arduratuta dauela eta ez bakarrik kalteak jasotzen dituzten bizilagunak edo gazteak, baizik eta gazteak ere momentu baten badaukiela euren zer esana. Orduan, berriz gonbidapena, mesedez larri biltzea eskatu dizuegu, 4 egun pasatu dira, eta uste dugu guk, desde luego Bildutik, Arrasateko Bildutik, ez dugu beste aldera begiratuko gai honekin. Orduen, zuekin bada, ero ez bada zuekin, eta espero dugu zuekin guztiokin izatea, gai hau lantzeko ekimena aurrera atarako dugu. Bai, Anuska? Bai, Andrea Zumalo esan dezun bezala, aurreko astelenean lehenengo zietan landu zen, gero zuk ere gaia mahai gaineratu zenuen osteguneko bozeramaile batzordean, asteleneko bozeramaile batzordean, bai esatea aintzat hartzen degula zure eskaera, jakinaren gainean egongo zaren bezala baita ere, gai hau tamalez Arrasaten gertatzen da, baina baita gure baiarako beste herrietan, mankomunitatetik ere gai hau lantzen hasiko garaia, baina dana dela berrezaten dut aintzat hartzen dugu zure eskaera, eta gaiari helduko diogu, eta erantzungo dizugu lehenbailen, Maider. Eskerrik asko ia horrela da. Bai, Eba? Bai, nik esatea bate egiten dudala Bilduk egindako proposamenarekin, eta Maiderrek esan zauen bezala batzordean aste guztiak ostegun bat daukate, gaur osteguna da, beraz ezin dugu denbora aurretik pasa. Eta, bueno, zuen erantzunaren zain ere gelditzen garela. Kepa? Bai, ez bakarrik ostegunetako gaia. Hau aspalditi dator. Eta hemendik astebetera ez San Juan jaiak dira. O San Juan ez jaiak, ez dakit nola izendatu. Eta badakigu zer gertatu bidan. Eta ni OS eta M-ko batzordean, Vitoriano esan notzan moduan, hau danon kontua da. Ez da gobernuaren kontua. Guk daukogun erantzunkizuna eta eskatu genizuena, ez da bakarrik mai batean eseri eta hausnartu. Kontzientziazio kanpaina bat urgentea eta larria da, gaur egun herri honetako bizilagunak pairatzen ditugun egoeraekiko. Kontzientziazio kanpaina bat derrigorrezkoa da, gazteriari, kontzientziazio kanpaina gure artean, gazteriari alternatibak emateko. Gazteriari ez baldin badizkigu alternatibak ematen, gaztetxokoak itxitzen ditugu, eta horrelako gauzak itxitzen ditugunean nunbaitera junin behar dira. Nora bultzatzen ditugu gazte horiek? Zenolako jarduerak dauzkegu nagusiok gero gazte horietan islatzen dianak? Zenolako gizartea daukagu? Gizarte hori aldatzeko politikariak suposatzen da gauzela. Eta herri honetan, hainbeste zailtasun ikustia, hemen gauden 4 alderdi politiko mai baten bueltan esertzeko eta honetaz lehenbailen azterketa azkar bat eta eraginkor bat egiteko, ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Lehenengo eta behin, astelenean ni Vitorianorekin eta Eugeniorekin gai hau Osman tratatu nuenean, ni baikortasun bat ikusi nuen. Eta ardura bat ikusi nuen. Bai EAJaren partetik eta bai PSOEren partetik. Ostiralian bertan, goizian, ni neu joan nintzen Osmako batzorde buruaren gana. Arduratuta kalean gertatzen ari zana ikusita. Ze goizeko 9:00 Olarte kaleak ematen zauen gerrate batetik pasata zegoela.
Eta ez da aurreko osteguneko gauza, baizik eta aste askotatik datorren gauza bat. Erdialdean bizi garen bizilagunok agian gehiago pairatzen dugu, baina ez da soilik hori. Hausnarketa askoz ere sakonagoa izan behar da. Astelenean baikortasun hori ikusi, osma batzordean eta atzaldean entzun behar bozeramaile batzordean, etzen utela ikusten horrelako presarik zauena horrelako gai bat jorratzeko? Hori izan zen bozeramaile batzordeetatik atera zen mezua. Eta ez dakit, ahaztu itzen zaizuen osteguna daudela, astero daudela zapatuak, astero daudela ostiralak, astelenetan, eta hau horrela da, astelenetan ikastolako umeak askotan joaten diala zikinkeriak batzera, eta hori bai da osmatik bideratu beharreko gai bat, garbitzaileak saturauta aurkitzen ari dira, eta umeak joaten dira zaborrak batzera. Orduan, hainbeste konstantzen, eta ikusi behar da hori. San Juanak urrengo astian diala, eta udara, eta kaleko giroa, eta normala den moduan jendea divertitzeko gogoa dauka. Baina gure esku dau jendeari alternatiba bat ematea? Gure esku dau jendeari adieraztea jokabide zibilizatuetan ibili behar dala? Gure esku dau herritarrei esatea, ez dizuegu jairik ez tozuela egin behar esango, baina behintzat izan garbiak. Saiatu zaitezte zuen hondakinak batzen, eta sailkatzen baldin bada askoz ere hobeto. Baina goazen gu zer jartzea gure partetik. Hainbeste kostatzen zaigu herri honetan gauden lau alderdioi mai baten bueltan esertzea? Hain arraruak gare gurekin ez tezuela esertzia nahi horrelako gauz bat hausnartzeko? Nik uste dut, eta benetan esaten dut barnetik, danon ardura dala. Eta udal moduan danok hartu beharreko erantzunkizu bat. Danok, 22 zinegotzi gare. 21, barkatu. Danon erantzunkizuna da. Guazena esertzea, lehen bailen. Ez itxoin, mankomunidadiak bere lanketa ingo dau. Mankomunidadean 7-7 herri daz. Arrasateri buruz gabiltza berbetan. Guazan arrasateri irten bide bat ematera, danon artian. Mesedez, aintzat hartu eta lehen bailen. Ze udara hemen dau, San Juanak hemen daz, eta aspalditik datorren gai bat. Eta herritarrak arduratuta daz. Bai, ze egoera larriak, egoera gertatzen ari direnak ez dira bakarrik zikinkeria. Zikinkeretik haratargo doia. Zuek badakizue, kexa jasotzen dituzue. Badakizue azkeren goztira ostegunean ez behar oso larri bat gertatu zala. Eta ezko urgentziazkoa da. Eskerrik asko kepa gogoratzeagatik datorren hastian San Juanan diela. Baina, benetan, zuka nuska galdetu zenion bareari, emango diogu buelta bat, ez? Osea, emango diogu buelta bat, ez, mesedez, osea, lehen bailen. Lehen bailen. Gure herriagatik, lehen bailen. Bai, Víctor? Sí, buenas de nuevo. En OTMA sí estamos preocupados por los botellones, por lo que se genera, por la basura que dejan los jóvenes y no tan jóvenes, y preocupados sobre todo porque el servicio de limpieza se ha visto desbordado. Yo estuve un domingo con el de CESPA viendo dónde había botellones o se ubicaban partes de botellones el día 6 para planificar un poco y ayudar. Ya, entendemos que la empresa que limpia Santa Bárbara y Monterrón limpia de lunes a viernes. El fin de semana no tenía limpieza, nada más que papeleras, que era un apoyo de CESPA, porque Goroldi no hacía falta. En aquella época, cuando se contrató, que es del Grupo Gurea, oye, los dos operarios daban abasto de lunes a viernes. El fin de semana no había estos botellones. Después de ver lo que ha pasado estos fines de semana, se ha pedido a CESPA que haga un esfuerzo y que ayude, aumente y les eche una mano tanto el viernes, sábado y domingo. Estamos sacando un lunes 14 bolsas de basura de Santa Bárbara. Es exagerado.
Y el jueves, como tú dices, el viernes se vieron desbordados porque ni siquiera el refuerzo que llevaba CESPA dio abasto. Entonces, es una situación que nos preocupa. Hemos puesto en marcha que CESPA haga el fin de semana Santa Bárbara y Monterrón, porque desde luego que sí, ver Monterrón lleno de cristales no es de muy agrado. Por lo tanto, estamos haciendo cosas, se ha dicho también, contactamos con CESPA, que también tienen a hacer algún tipo de campaña. A mí me sorprende, bueno, el día 7 de junio, sí, en la comisión hablamos y se dijo que se podía hacer algo desde todos los ámbitos, ¿no? Entre jóvenes, Escuncha, de OZMA, nos pareció bien, se habló después de la comisión en lo de ruegos y preguntas, ¿no? Nos parecía una idea, tal. Luego vosotros el jueves metisteis el papelito y el lunes, cuando tú hablaste de tu escrito, yo la verdad, tú dijiste, bueno, ya sabéis dónde estamos. No vi urgencia ni tampoco vi premura, como luego a la tarde en portavoces venía Maider, ¿no? Reclamando. Entonces es algo que sí, que nosotros estamos estudiando. Sí queremos hacer campañas de concienciación, que ya hemos dicho a CESPA para que nos transmita cómo hacen esas campañas y poder llegar a todo el pueblo y dejar bien claro, a ver, que si tú quieres hacer botellón, yo no quiero que vayan los municipales o llamar al China y que te muegan multas, no. Si tú disfrutas, luego déjalo para que yo disfrute por el día. Y esperemos, bueno, eso es un poco lo que hay que decirle a la gente que hace botellón. Que recoge, no rompas cristales, sobre todo en Gastelundo, que luego te van los niños pequeños o los no tan pequeños y tienen que limpiar ellos o andar con cuidado por Santa Bárbara para no tener un pequeño incidente. Sin más. Bai, Kepa. Bai, Vitoriano, begira, ados nau zurekin, baina gainera guztiz ados, hau zuketanik eta Eugeniok berbain gau batzordean. Baina irakurri baldin badozu papela, bueno, badakite euskeraz dagoela eta ez dagoela gazteleraz, baina papelean, ostegunean, sartutako papelean, aurreko asteko ostegunean, urgentziasko bilera bat eskatzen ginen, urgentziaskoa. Gero, astelenean batu ginean, esan nizun, badakizuen gauden, uste dugu garrantzitsua dala, oso garrantzitsua dala, udalbatza honetako alderdi politiko danak batuta egotea gai honetan. Eta bai zuk, eta bai Eugeniok, logikotzat hartzen zenuten egindako proposamena. Uste dut, eta ebak argi eta garbi esan dau, berak bebai, arduratuta dagoela eta logikotzat hartzen dauela. Ez toten ulertzen da, astelen atzaldean, EAJaren partetik esatia, buelta bat emango txau. Ez, guazen esertzea, berriro ere esaten dutzuet, guazen esertzera mai baten bueltan, urgentzia dauko. Egunak aurrera doaz, eta ez baldin baditugu lan hauek gauzatzen gure artean, zertaragaz itxoitzen, zeinek ingo dau lan politikori hemen gaudenak ez baldin badugu itxen. Gukin behar dugu, hau da gure erantzunkizuna. Hainbeste kostatzen jatzu gurekin esertzea. Berriro ere, bai, badakit ibon asko kostatzen jatuela, bai, esaten dozu, badakit zuri gehiago gainera. Baina, bueno, horretaz aparte, esaten da munduan boi obviar la imagen, baina, bueno, igual da. Badakizue zer gertatzen ari dan. Eseri zaitezte gurekin. Ez tezuela nahi? Bueno, ibonek badakit ez dauela nahi, arga izan dago. Baina bestiok, baten bat, zuetako baten bat gurekin eseri. Nik uste dut danak arduratuta gazela. Mesez, birpentza hau eta lehenbailen, hemen gaz, zuei itxoitzen gaz. Bestela, Maiderrek esan dauen moduan, gu bakarrik ingo dugu, gurekin landu nahi duenarekin. Baina lehenbailen, segu, lehenbailen hasi bargare. Bai, Maider? Bai, Vitoriano, bai, begira, nik asko eskatzen dutzut, ze beste egunean bebai zure jarrera zabala izan zen, eta entzutekoa, eta bai, egia da, refortzuak jarri behar direla, baina ez bakarrik Santa Barbaran eta Monterronen. Hau da, Olartekarre kalea eta Ferrerias kalea, eta Gaztelupetik datorren dana, egoten da oso aizki. Eta adibidez, hau esaten dizuet, hau ez dator pandemiarekin bat, hau pandemia aurretik,
Unibertsitariak ostegunetan irtetzen dienean, eta herriko jendearekin elkartzen dienean, eta herriko jende danak batera, sortzen dugu izugarrizko zikinkeria. Orduan, baina dator aspaldi, eta beste egunean adibidez, Olartekaleak goizeko 9:30 hasi zen garbitzen. Eta Olartekaletik gorutza, ume guztiak gorutza, soia zen. Eta ni bakitzu borondatu hona daukazula. Ze horrela ikusi nizun beste egunean. Ez Ibon Arrupe bezala, baina zuri bai. Baina beste, gai hau ez da bakarrik zikinkeriaren gaia. Ez da bakarrik zikinkeriaren gaia, hori bada, oso garrantzitsua da. Baina da, zelabait zibismoa gai bat. Osa, zukondo esan duzun bezala. Osa, divertitu zaitxeaz, baina ez zikindu. Baina batez ere, ez kaltetu bizilagunak. Ezin min gauzei eta gutxiu pertsonei. Hori oso importantea da. Eta herri honetan gaia desmadratuta dago aspaldi. Eta ez naz errepikatuko. Mesedez, eskatzen dizuegu, berehala hartzea gai hau eta lantzea danon artean. Bai, Anuska? Bukatzeko, Vitoriano saldu den bezala, badakigu eta kontziente gara eta gaia ez dela bakarri garbiketa kontua, garbiketa bai, baina gauza gehiago egin beharra dagoela, horregatik esaten dugu aintzat hartzen dugula, gaia hartzen dugu kontutan, aintzat hartzen dugu eta gaiari helduko diogu da nadala, Urteaga jauna, gogoratu nahi duzut, astero edo honetan daudela batzorde pilo bat eta batzorde guztietan elkartzen garela hemen gauden alderdi politiko guztiak. Orduan, elkartzen gara batzorde guztietan alderdi politikoko eragile guztiak. Zure hitzetan badirudi, hemen ez garela egoten ez dagula hitz egiten, hori ez da horrela. Bakarrik argi geratu dadila. Batzorde guztietan, alderdi guztiok elkarrekin egoten gara, eta hitz egiten dugu, eta hor daukagu aukera baita hitz egiteko. Hau esan da, gaia aintzat hartzen dugu, gaiaren gainean lanean ari gara, bat egiten dugu ez dela garbiketa bakarrik, garbiketa bai, garbiketa areagotzen ari gara, eta gauza gehiago egin beharra dagoela, baita helduko diogu gaiari, eta landuko da gaia. Mila esker. Bai, Kepa? Ez dakit zer dan ez tozuna ulertu. Benetan ez atotzutean, Anuska, ez dut izan nahi desagradablia, ez dakit zer dan ez tozuna ulertu. Ez nabil batzordeetaz berbetan. Maila politikoan lantzeko gaietaz. Eta hori ez da egiten batzordeetan. Hori, zuen partetik zuek erabakitzen dozuena, zueren partetik zuek erabakitzen duena, elkarrekin arrasatetik, eta gure aldetik aukeratzen den arduraduna batu eta lan politiko bat itxeko, ez lan tekniko bat. Batzordeak lan teknikoak itxeko daz. Lan politiko bat itxeko berbetan eta eskakizunean gabiltz. Eta informatiboak dira, zuen hitzetan. Hori aparte, batzordeak informatiboak diala esaten duzue. Goazen gaia lantzera. Zuek erabaki zein etorri. Ez da arazorik, batu nahi dugu. Danoi arduratzen gaitu. Uste dut herri honetako alderdi politiko gauden, behintzat gauden lau alderdi politikoen ardura dala gai honei danon artean irudi bat eta soluzio batzuk ematia. Ez tozuen nahi? Bale, perfecto, baina ez tozta balio esatia horretan lantzen gabil zeinekin. Guk zuei eskatu dutzuegu hau lantzea pertsonalki lau alderdiak, zeinekin zabiltzate lantzen. Gurekin ez, orduan, gure eskaerari erantzuna baldin bada lanian zabiltzatela, zeinekin, zikuk eskatu dutzuegu gurekin lan aitzeko. Berriro ere, ez da alderdikeria gauza, da gure arteko erantzunkizuna, danon erantzunkizuna, ez eriz aitzeste gurekin. Eba? Bai, Anuskari esatea komeni zaizunean batzordeak informatiboak direla, baina besteetan, komeni zaizunean ere, batzordeak lantzeko, proposamenak lantzeko gune badela. Legaldi honetan ez da egin kanpaina bakar bat, eta esango nuke aurreko legaldian ere ez. Baina hori bai, garbiketa ordenantza badaukagu, hori bai, denok lasai. Baina ikusten denez hori ez dau herria garbi uzten.
esaten didazue baiet, esango didazue, ze kanpaina, zein perfilentzako, ze kanpaina orokor bat gazteak eta nagusiak hartzen dituena bastakit. Nolakoa izango den, eta esaten baduzu zespak egiten dituen kanpainak, nik hori ez, niretako hori ez da, udalak egin beharko luke. Hori. Bai, Maider? Bai, hori esan binoen, justo ebak esan dauena. Hau ez da subkontratatu, Hau ez da subkontratazio baten bitartez egin behar den lan bat. Osea, hemen bizi gare, hemen dakigu zer gertatzen ari dan, eta jasnaz gehiago luzatuko, baina Victorianok esan dauen gure papelitoari mesedez erantzun idatziz. Guk idatziz eskatu genizuen bilera urgentea, argi geratu da Ibon Arrupe gurekin ez dela elkartuko, baina mesedez erantzuna eman lehenbailen eta idatziz. Barkatu, jasotzen dugu eskaera, beste galderarik, edo interbentziorik, edo... Ez? Inorrek ez dauka ezer? Maiera emango diogu gorko osoko bilkurari, eta badakigu San Juan jaiak ez daude, ze asko entzun dizuet San Juan jaiak eta ez jaiak, ez dagona da, egitara kulturala. Eta animatu nahi ditut, herritar guztiak arrasaten kulturari bai esatea, eta erantzunkizunez, eta osasun neurri guztiak errespetatuz, danok parte hartzea eta putxo bat behintzat kultura horretaz gozatzea. Beraz, nire partetik behintzat, aldo zuen guztiok gozatu eta ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko eta hurrengon arte.